Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara urtarrilak 31 dugu gaurkoan, asteartea ongi etorriak egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Arratsaldean zuri ere, Maria. Arratsaldean Larraitz. Zer moduz daramaztu gaurko eguna? Beno, ikusten dira eguzki izpi batzuk, beraz asteartea izan da ere, beti ere kostatzen zaigulako astearen bigarren egun honi ekitea, ez? Baina oso ongi. Gaurkoan zure laguntzarekin gainera oso ongi. Oso ongi, temperatura goxoa gainera gaurkoan, ezta? Nabari da, ez? Ez dugula ja pasaden asteko hotz hori, beraz, gustora. Gaurkoan gainera gonbidatu interesgarri batzuk eduki ditugu, ezta? Jakin izan genuen pasaden astean Nafarroako odolbankuak, odol-emaileak eskatu zituela eta honen inguruan arituko gara. Odolbankuko, Nafarroako odolbankuko hematologa den Erkuden Aranbururekin. Hori lehenengo elkarrizketan, gero ere badugu beste gonbidatu bat, ezta? Hori da, gaurkoan ekologia kontuak izanen ditugu mintzagai, izan ere Greenpeacek, Nafarroako Greenpeacek, asteburu honetan jardunaldi batzuk antolatu egin ditu, lehen aldiz gainera Nafarroan antolatzen dutela horrelako zerbait, eta horretaz hitz egiteko gaurkoan Estibali Itzaltuna izanen dugu, Greenpeaceko bolondresa da bera, eta Greenpeacek gauza asko egiten ditu mundu zabal honetan, beraz horri errepaso txiki bat emanen diogu ere. Oso ongi, eta bukatzeko elkarrizketak eta gero, kiriketan atala eukiko dugu gaurkoan, asteartero bezala, gaurkoan Euskal Literatura beltzaren inguruko hitzaldia entzuteko aukera, Elkarren egindakoa, gainera, Euskal Novela beltzaren aste hori ospatu zenean, Elkarren egin zuten Euskal idazleek, Reyes Ilintxetarekin batera, beraz hori entzuteko aukera, saioaren bukaeran. Baina saioari hasiera emateko, beti bezala, efemerideak. Munduko historiaren inguruko datu batzuk emango ditugu gure gaurko efemerideetan. 1876 urteko urtarrilaren 31an Estatu Batuetako gobernuak jatorrizko biztanleak erreserbetara mugitzea agindu zuen. 1917ean urtarrilaren 31an ere lehen mundu gerran Alemaniak bere itsaspeko guztiak borrokan hasiko zirela iragarri zuen. Eta historia kontuak amaitzeko 1929 urteko urtarrilaren 31an Sobietar gobernuak Leon Trotsky irudian erbesteratu zuen. Eta handik urte batzuetara 1943ean Alemania nazia SS beren aurrean errenditu zen Stalingradoko guduan izandako porrotaren ondorioz. Guazen efemerideen ondotik Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburuak errepasatzera. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun titular nagusiak. Gaurko albisteekin hasteko 3 hilabete beteko dira Altsasuko 3 gazte espetxean sartu zituztenetik guztira, 11 lagun daude Altsasuko auzian inputatuta. 8 gazte kalean dira karguekin eta 3 oraindik espetxean daude. Abokatuak, legelariak eta irakasleak dokumentu bat sinatuko dute Altsasuko auzian dauden gaztei babesa helarazteko. Gaur dira elkartzekoak Iruñean. Eta bertzalde, ekonomia kontuak izpide gaurkoan, Nafarroako ekonomia ehuneko 2,9 hazi zen 2016 urtean. Eta ekonomia kontuekin jarraituz, elkarrizketa sozialaren kontseiluak kentzeko exijitu dio ELAK gobernuari. Pasaden astean lab sindikatuak ere jakinarazi zuen elkarrizketa sozialaren kontseilua arbuiatzen zuela. Eta honen harira, EH Bildurentzat eta Aldugurentzat enplegu plana elkarrizketa sozialaren kontseiluan jorratzea larria da. Hemen Iruñan udalak pertsona transexualen eskubideak aitortzeko adierazpen instituzionala onartu du. Eta albisteekin jarraituz, hezkuntzan ikasleen irakurmena hobetzeko helburuz, Iruñeko 8 ikastetxeek Lexit programa abiatu dute. Eta gaurko albisteekin bukatzeko,
joaren hotsak nagusi Malerrekako, Ituren, Aurtitz eta Zubieta herrietan. Atzo, Zubietako eta Urtizko joaldun eta mozorroek Iturenera bisita egin zuten. Gaur aldiz, bisita itzuliko diete Itxundarrek Zubietarrei. Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak errepasatu eta gero, goazen orain prentsa irakurketara, ezta? Errepasatuko ditugu guk ere egunkarien azalak, ezta? Hori da, Maria, egunero bezala gaurkoan Diario Navarra egunkariko azalarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian osasungintza kontuak, izan ere Nafarroan 6 hilabete baino gehiago itxaroten dauden gaixoen zerrenda izugarri igo da. 2016. Urte bukaeran, 1.553 ziren itxaroten zeudenak eta urte erdian 957 ziren. Gaurko protagonista nagusia argazki handi batekin lagunduta, hortxe dugu sadarrentzat alfombra berria jarri egin dute, hortxe dugu traktore bat, bi traktore, karro eta guzti, hortxe ari dira aldaketa hau prestatzen, atzo hasi ziren belardiaren aldaketarekin eta Madrilen aurkako partidurako prest egonen dela aipatzen digute Diario Navarran. Eta bestalde batetik, kontu alaiak ere, izan ere Ituren eta Zubietan inauteriak dauzkagu eta hortxe daukagu albistea argazki eta guzti Diario Navarra egunkariko azalean. Diario de Noticias egunkarian gaur letraloditan politika kontuak. 2015ko hauteskundeak galdu eta gero UGT-rekin, Komisionesekin eta CNekin 14 hitzarmenen sinaketa azkartu zuen UPNek. 3 akordio sinatu zituen UPNek, Barkosek kargu berria hartu eta 5 egunetara. Irudi nagusian, biolentziarik gabeko eta bakearen eguna ospatu zen atzo eskoletan, elkarbizitza ikasgelatik ikasten dela dio lerroburuak eta irudian, Atarrabiako udalplazan La Presentación ikastetxeko ikasleek eszenifikatutako errespetuaren eta genero berdintasunaren aldeko ekintza ageri zaigu. Eta lan kontuak amaitzeko, Nafarroa 2,2 handitu da 2016an eta 2017an 4.000 lanpostu eratzea aurre ikusten du. Eta jarrai dezagun gara egunkariaren azalarekin, lerroburu nagusian, Olano kaskartu egin du erraustegia eta borroka judizialak aurrera jarraitzen du. Otsaila bukaeran obrak hasteko aukera dagoela aipatzen digute eta gurasosek ez du hala uste eta 19 mobilizazioa deitu egin du. Gaurko argazki nagusian inauteriak ditugu protagonista, hortxe inauteriaren xarma Zubietatik Iturenera eta 2 joaldun txiki ageri zaizkigu, ezagitza ezkize herritan den, baina hortxe irudia. Eta bukatzeko beste 2 albiste izanen ditugu nazioarteko politikari dagozkionak, Quebeken 6 pertsona tiroz hil dituzte mezkita batean, eta bukatzeko mugak ixtearen burrunba estali ezinik gorena seinalatzen du Trumpek. Erraustegiaren inguruko lerroburua gaurko berriaren azalean ere, gurasosen elegitea atzera botata aurki adjudikatuko dute erraustegia. Aldundiak prozesuan parte hartzeko aukera ukatu zuela zioen salaketak, interes orokorra garrantzitsuago jo du EAEko auzitegi nagusiak, berriz auzitara joko du taldeak eta aldundiak aste honetan sinatuko du adjudikazioa. Azaleko irudi hunkigarriarekin bat, leku bat memorian duintasunaren kolumbarioa zabaldu dute Elgoibarren, 36ko gerran hil eta identifikatu ez dituztenen gorpuzkiak hartzeko. Instituzio, alderdi eta gizarte taldeek babestu dute ekitaldia, ezurrak ez pertsonak direla oroitarazi du Etxeberriak. Eta amaitzeko azpikaldeko bizigiro atalean, ioteak protagonista argazki txiki batez lagundurik, zarataren kaosean pozik. Iturenera joan dira Zubietako eta Aurtizko joaldunak eta gaur bertan bisita itzuliko dute iturendarrek. Eta bukatzeko Euskal Herri Irratiko agerkariarekin aurrera jarraituz,
Bi albiste goiko aldean nabarmentzekoak, bata pertsona transexualei babesa adierazteko deklarazioa onartu du udalak, Iruñeko udalak, uste dut. Eta bestalde batetik espetxeratutako altsasuarrei elkartasuna adierazteko espetxe martxa egin dute eta hortxe bideo bat ere ageri zait. 3 hilabete beteko dira Altsasuko 3 gazte espetxean sartu zituztenetik eta iote kontuak amaitzeko Ituren eta Zubieta artean dira joare hotsak. Hortxe badugu ere bideotxo bat, bideo alai bat ez bukatzeko. Eta ikus dezagun oraingoan lerroburu nagusiak errepasatu eta gero zer utzi digun gaurko agendak. Guraso eskolak antolatua, aurreskolako aukerak euskarazko hitzaldia gaur izanen da urtarriak 31 asteartearekin, arratsaldeko 6etan Arrosariako Zibiboxean, doako sarrera. Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren kontzertua gaur bertan izango da arratsaldeko 6etan Baluarte Auditorioan. Zuzendaria hortxe irudian daukagun Ainars Rubikiz izango da eta sarrerak eskuragai daude Baluarteko weborrian edo han bertan txarteldegian. Ipuin kontalaria ipuinaren ordua gaur asteartea arratsaldeko 6etan San Pedro Liburutegi publikoan. 4 urtetik gorako umeei zuzendua Kiokanen eskutik. Martestik zikloa hitzaldia eskainiko du Arduino aplikazio baliagarriak gaur asteartea arratsaldeko 7etan Iturramako Zibiboxean. Cesar Anguiano Nafarroako Robotika Elkartearen presidentearen eskutik. Irakurle taldea espekulazioa Erik Toussainteren testua ekonomia kritikoaren hitzorduaren barnean gaur bertan izanen da hitzordua arratsaldeko 7:30 Katakrak liburu dendan. Piedra Papel y Ballenas Miriam Camero Sierraren erakusketa Rirrid liburu dendan. Gaur urtarriak 31 asteartea erakusketa hau ikusteko azken eguna. Amaiur azken gaztelua erakusketa, Amaiurko gazteluaren inguruko erakusketa arrakastatsua ikusgai egonen da otsailaren 4 larunbatera arte Kondestable Jauregiko Zibiboxean. Beste erakusketa bat Ziudadelan Jesus Arginariz artistaren eskutik martxoaren 12 bitarte Ziudadelako mistoen aretoan. Informazio gehiagorako udal weborrian. Aste hontarako kontu gehiago ere baditugu gaurko agendan. Maiatz aldizkariaren aurkezpena esaterako ostegun honetan eginen dute otsailak 2 arratsaldeko 7etan Karrikiri elkartean Xabier kalean. Ipuin kontalaria larunbaterako asteburuan sartuta jada hirietako ipuinak Virgine Albiraren eskutik. Eguerdiko 12etan izango da Sanduzelaiko Zibiboxean. Larunbatean ere, baina gaueko 9:30 De Pedroren kontzertua Central Cafe Antzokian. El Pasajero diskaren aurkezpena De Pedroren eskutik. Goazen orain gure udalerrietako informazioa entzutera Larraitzen eskutik. Urtarriak 31 dugu gaurkoan, asteartea hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun albisteak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko hiriartea proiektuak Ziudadelan kultura garaikideko zentro bat sortzeko asmoa du, elkar topatzeko, gozatzeko eta ezagutzarako gune irekia. Sormen espazio transdisiplinarraren ekimen eta esperientzietan inspiratuta. Kultur proiektu estrategikoa da eta plan zuzentzaile batekin hasiko da Ziudadela eta erakusketa aretoak kontzeptu berrira egokitzeko. IME 17 Iruña musika ekintza zikloak 4 hitzordu antolatu ditu datorren asterako, aste honetarako hain zuzen ere, astelenean, asteazkenean eta ostiralean, Kondestable Zibiboxean eta Zibikanen kontzertuak egongo dira. Albeniz de Prosegur laukotearen, Porta Príncipe Haití Sainte Trinité musika eskolako Ari Orkestraren eta Amaia Osés piano jotzailearen eskutik. Emanaldiak astelenean atzo bertan, asteazken honetan eta ostiralean izanen dira Kondestable Zibiboxean eta Zibikanen arratsaldeko 7:30.
Eta Mendillorrin auzo foroa eginen da gaur arratsaldean, bizilagunek elkarteak eta entitateak gonbidatu dituzte, Iruñeko udalaren aldetik arratsaldeko 6:30 izanen da hitzordu hau Mendillorriko Zibiboxean Laura Berro zinegotziarekin. Aurre eskolen aukeraketa eta funtzionamendua gaurko gurasoen eskolako gaia izanen da, ardatza hain zuzen ere euskaraz izanen da arratsaldeko 6etan Arrosadiako Zibiboxean eta otsailaren 2tik 23ra gai honen inguruko ikastaroa ere izanen da. Martestik zikloari dagokionez aurrera jarraitzen du, gaurkoan aplikazio Arduino erabilgarriak landuko dira, arratsaldeko 7etan Iturramako Zibiboxean izango da. Eta Iruñeko udalak transexualei babesa eskaintzen dien adierazpena argitaratu du, batez ere adin txikikoei. Bukatzeko Iruñeko 8 ikastetxeetan Lexit programa hasi da irakurketa hobetzeko asmoarekin 33 bolondres laguntza eskaintzen ari dira Iruñeko ikastetxe desberdinetan. Iruña alde batera utzita joan gaitezen Berriobeitia aldera asteartero bezala, izan ere D eredua formula borobila kanpaina abian jarri egin dute Berriobeitiko udal euskara zerbitzua beste toki entitate batzuekin batera honako kanpaina hau zabaltzen ari da gurasoei honako hau jakinarazteko. Hizkuntza ereduaren hautuarekin zuen haurrek gaztelania eta ingelesarekin batera euskara ere ikasten aldutela. Berriobeitia aldi batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera, Berriozarko udalaren gobernu batzarrak 2017ko abenduaren 21ean egin zuen bilkuran erabaki zuen hasiera batean onestea herri zaharreko V4 2 unitateko xehetasun azterlana Navainber Inversiones Inmobiliarias SLek sustatua volumen eraikigarriak zehazteko interesa dutenek 2017ko otsailaren 28a baino lehenago udal idazkaritzan aztertu beharko dituzte proiektuak. Eta eskolatze kanpaina 2017-2018 ikasturteari dagokionez, Berriozarko udalak animatu nahi ditu familiak Berriozarko eskola publikoa aukera dezaten. Eta euskara ikasteko bekei dagokionez ere 2016-17 ikasturteari begira deialdi honetan beka jaso duten pertsonek asistentziari eta lotutako mailari buruzko agiriak aurkeztu beharko dituzte ikasturtearen bukaeran 2017ko uztailaren 15 baino lehenago. Eta bukatzeko Berriozar alde batera utzita joan gaitezen azkenik Burlata aldera, 2017ko igerik eta ikastaroak lehen lauhilekoari dagokiona aurrez izena emandakoen zerrenda argitaratu egin dute eta udal web orrialdean informazio guztia eskuragai duzue. Eta neguko gazte jarduerei dagokionez 2017 urte honetarako egitarau zabala antolatu dute udaletxetik, informazio guztia udal web orrialdean daukazue. Udaletako albisteak alde batera utzita berehala segatoz bueltan eguraldiarekin. Urtarrilaren azken egun honetan zerua partez hodeitua egongo da Iruñerrian. Hego eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da nagusi, nahiko ahul eta temperaturak aldaketarik gabe. 14 gradutan altuenak, 6 gradutan baxuenak. Baztanaldean gaur ere zerua partez hodeitua egongo da, hego eta hego-mendebaldeko haizea nagusituko da, tarteka biziago eta temperaturetan altuenak 14 gradutan emango dira gaurko egunean, 8 gradutan baxuenak mantentzen diren bitartean. Bihar Iruñerrian egunaren lehen partean zerua hodeitsu egongo da eta euria ere egin dezake. Arratsaldean hodeiak gutxituz joango dira, hego eta hego-mendebaldeko haizea nagusituko da eta temperaturak pikin bat behera egingo du. 13 eta 5 gradu arteko balioak utziko ditu biharko egunak. Baztanaldean bihar egunaren lehen partean zerua hodeitsu, arratsaldean hodei gutxiago, euri pixkat egin dezake goizean batez ere, hego eta hego-mendebaldeko haizea nagusituko da eta bolada gogorrak emanen dira egunaren bukaeran. Temperatura pixkat behera joango da, 12 eta 8 gradu arteko balioak utzita.
Eta Nafarroari begiratuta, gaur hegoaizea indartsu ibiliko da zonalde gehienetan eta temperatura suabea izango dugu beste behin. Eguna hodei gutxirekin hasiko da eta arratsaldean haizea ahuldu egingo da eta orduan hodeiak ugarituz joango dira ere, euri arriskurik gabe. Temperatura berdintsu. Eta hoxe izan dugu magazinaren lehenengo zatia, orain egunero bezala elkarrizketekin aurrera, ez da, Maria? Hori da, lehen aipatu dugun bezala, odol kontuak dauzkagu gaurkoan, odol bankuak odola behar du, lehen ere aipatu dugu, erreserbak bukatzen ari dira, eta zein garrantzitsua den odol ematea, ez? Eta erreserba horiek peto-peto eukitzea, kontatuko digu Erkuden Aranburuk odol bankuko hematologoak. Oso ongi, eta odol kontuak alde batera utzita, ekologia kontuekin aurrera jarraituko dugu, izan ere Greenpeacek asteburu honetan jardunaldiak antolatu egin ditu hementxe Iruñean, Gazteriaren etxean, horretaz hitz egiteko Estibalitz Altuna izanen dugu, Greenpeaceko bolondresa da bera, eta kanpainen inguruan ere hitz eginen dugu, eta jardunaldi hauetan landu dituzten gaiak ere ezagutzeko aukera izan du. Eta elkarrizketen ondotik literatura kontuak gaurkoan kiriketan atalean, euskal literatura beltzaren inguruko solasaldia ikusteko aukera, Xaloa Telebistan. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Odol emaileak behar direla, jakin arazi zuen duela egun gutxi Nafarroako odol eta egun bankuak eta honi buruz eta gauza asko gehiagori buruz arituko gara gaurkoan, Erkuden Aranburu, Nafarroako odol bankuko hematologa. Hori da, ez da? Hori da, bai. Arratsaldeon, Erkuden. Arratsaldeon. Hematologa aipatu dugu, odol kontuetan aritzen zara orduan, ez da? Bai, odol bankuan lan egiten du orain denbora pilo bait, eta, bueno, ni laborategian konkretuki lan egiten dut, eta baina dena den, ez dakit, leku guztietan azkenean. Denetarik egiten dut. Denetarik, bai, hori da. Oso ondo, aipatu dugu sarreran, odol bankuak nolabaiteko deialdia egin zuela, ez da? Erreserbak bukatzen ari dira? Bai, badaramagu 2 edo 3 edo adibide gehiago, urte gehiago daramagu ez gaudela oso ongi erreserbakoekin. Zeren, kontutan behar dugu zirurgia pilo bat egiten ari da, transplanteak eta kontsumo izugarrizko handitu eginda, ez da? Eta orduan, emaileak ere, odol emaileak aldatu dira bere moduko bizitza eta ez da lehen bezala. Zeren, lehen dauzkagula odol emaileak oso txintxo, baina hemen bizi ziren, eta ohitura bat zeukan edo 2 edo 3 aldiz odol bankura etortzeko, ez da? Baina hori dena aldatu da erabat. Eta orduan, orain aurkitu behar dugu bidea, aian nundik odol emaileak ez dakit... Lortu, ez? Lortu hori da. Berriak egin, ez? Berriak egin, eta zeren jende gazteak eta hori daramate bizi desberdina, bidai asko egiten dute, eta orduan
Bai, nabaritzen da... Galdu dugu ohitura pixka bat orduan odol eta ematearena. erreserbeak, erreserbeak justu dauzkagu, bai. Aipatu duzu ere odol emailea, agian aldatu dela, profila aldatu dela Asko. pixka bat. Lehen bazegoela ohitura bat, maiztasun batekin egiteko. Bai, pasatzen zen mesua gurasoen gandik semen gana, ezta? Eta hori badakigu nola dago lana arazoak, eta orduan ez dago hori, fidelizazio hori ez dugu ikusten, eta guk ez dugu ikusten, eta askoz gehiago depositoak, ez? Falta zaizkigu odol emaileak, bai. Kontzientzia hori hartu behar dugu Bai. orduan, berriz ere. Ez dakigu orain adonarekin eta beste jendearekin, zuekin ere, kazetariak eta hori lana pilo bat egin behar dugu lortzeko odol emaileak. Mezua, bai, zabaltzeko, bai. Jak eta Adona aipatu duzun, esan behar dugu Nafarroako odol emaileen elkartea dela Adona, urte pila darama lanean ere, zuekin batera elkar lanean, ezta? Bai, beti gure helburuak, haiek beti hartzen dituzte bereak bezala, eta, elkar egiten dugu kanpainak edo, joaten gara ere eskoletara, mesua bidaltzeko, eta lanak elkarrekin egiten dugu, bai. Odol ematearen honetan ezakitze aurre iritzi dugun edo ze beldur, baina erresa da, ezta, odol ematea? Bai, oso erresa, gauza da planteatzea hori da. Zeren, konkretuki, lehendabizi da hori osasun ona izan, eta badago hemen Nafarroan osoan, oso jende sano, osasun ona da. Orduan, etortzea, odol bankua, eta edozein galdera egin, eta egiten dira analiziak, ea ondo dauden, eta pisua, eta zerbait nabaritzen dira, eta gero odol ematea bakarrik 8 minutu edo 9 besterik ez da kostatzen. Orduan, gero eman ondoren, edo zaudean 20 minutu edo ez dakit nahi duzuna, bokadilo bat hartzen, eta dena kontrolatzeko pizka bat, ez? Eta gero, behin egin ondoren, gu normalki guri gustatu zaigu gizonek 2 edo 3 aldiz urtero etortzea, zeren haiek dira odol emaile seguruenak, ez? Zeren oso kontrolatuak dira, zeren odol eman ondoren analizi pilo bat egiten dira, orduan odol emaileentzako ere oso kontrol ona da. Zeren badaude egiten dugu infekzio aldetik, eta gero ere entrevista elkarrizketatan ere ateratzen dira gauzak onak izan direlako, eta orduan alde guztietatik irabazten da, ez? Irabazten da, bai. Eta gero odolekin, odol unitatekin, gero egiten ditugu odol bakoitzetik 3 produktua, 3 komponenteak. Alde batetik ematiez, hori odol gorria ezagutzen dena, gero plaketak oso importanteak dira, eta konsumo izugarrizko handia daukagu, eta beste faktore bat plaketekin da oso kaduzida motxa daukatela. Orduan, ekilibrio edo oreka mantentzeko zaila da, zeren badaude pikoak, zeren asko, badaude adibidez transplante batzu, gero kimioterapiak eta hori, orduan behar dugu asko, eta gero beste momentutan ez da hainbeste, eta hori plaketa aldetik, eta gero beste komponente bat da, ateratzen duguna da plasma. Eta plasma alde batetik badoa gaixotasunentzat, eta beste aldetik bidaltzen dugu industriara, Grifolsera. Eta industrian prestatzen dituzte
hemoderivadoak, faktor 8, antitrombina, albumina, gamma-globulinak, eta faktore batzuk farmakoak direla, gutxi gora bera, eta horiek oso beharrezkoak dira, eta gu ez gara autosuficienteak. Eta Europa, orokorrean, badago orain proiektu bat, eaia lortzen dugu Europa osoan autosuficienteak izatea, ez? Zeren momentuz, nik uste dut, Europako estatu guztiak erosten ari gara faktore horiek Estados Unidosetik. Estatu Batuetan Estatu hartzen Batuetik, duzue. bai. Gure gorputza ez delako, bera bakarrik ez da kapaza, ez hori sortzeko. Hori da, orduan nahiko beharrezkoa da, eta halako situazio politikoki ere hitz egiten nahiko merkatu aldetik eta hori arazoak gerta daitezke bai. Estatu Batuetako politikarekin lotuta, azken aldian gertatzen ari dena orduan, konsekuentzia erakinean bai, eta oso importantiak. Orduan hori da beste erronka bat, eta guri gustatu zitzaigun Europako estatu aukeratuak edola, sartzeko hori gaztengandik sartzeko beharra hori, odole maila beharra, ez? Zeren han sartzen dute mesua, ez badago odolik, ez dago sanitatea, ez? Orduan, da pi bezala edo gauza importantiagoa, odole maila izatea edo odola autosuficientea izatea asko importantiagoa da beste gauza baino, ez? Aipatu duzu, galdetu behar nizun, ateratako odol horrekin zer egiten duzuen, baina oraintxe azaldu duzu oso gainera. Ez, 3 gauza ezberdinetarako behar da. Hori da. Eta horietako bat gainera, gure gorputzak aski ez duen plasma horretako, ez? Hori sortzeko eta oso garrantzitsua, beraz, gaixotasunekin ere galtzen dugulako. Eta orain ikusten da odol emaile edo odol unitate batekin 3 pertsona salba dezakegu. Ze ezaugarri eduki behar dugu odol emaile batek, odola emateko? Bakarrik hori pisua, 50 kilo baino gehiago izatea, 18 urte momentuz, eta gero, osasun ona izatea, besterik ez, zeren gero odol bankura joaterakoan, elkarrizketa bat egiten dugu, zerbait tensioia, hemoglobina, eaia bat balin badaukazu anemia edo ez, neurritzen dugu eta, balorazioa da individuala, ez? Baina, generalki edo, modu orokorrean da, pues eso, 18 urte, 50 kilo, eta ongi izan, besterik ez. Gainera, informazio hori eramaten dugu guk ere, ez? Odola ateratzerakoan, guk ere ezagutzen dugu hobe, ez? Gure osasunaren egoera, ez? Bai, hori da. Eta gero ere jendea oso gustora, beldur pixka bat pasan ondoren, hori da lehenengo aldia, gero ez, ohitura hartzen dute eta ez dute ez da bat ere sentitzen pintxazo, ez? Orduan, gero odol emailekin hitz egitean esaten dizute oso pozik sentitzen dira, eta pasada beldur momentu hori, eta zerbait ona egin dutela, eta benetan oso ona dela, bai. Ez dela inbesterako, ez? Eta gaina hori satisfazioa eta hori pena merezi du, bai. Gertatzen zaizue odol emaileetakoren batek ez dakiela bere odol taldea zein den? Asko. Normalki jendea ez daki, ez baduzu, ez dakit arazoren bat, osasun arazoren bat edo normalki ez dakizu.
baina hori egiten dugu odol unitate guztiak, eta odol emailei guztiei. Badago, bakizu, 0, alde batetik grupo 0, A, B, eta gero beste bat, faktore RH hori famatua, aia positibo den ala negatibo, eta, bueno, baina hori egiten da, esaten dizudan bezala, unitate guztietan. Eta aurrekoan gai honi buruz hitz egiten eta odol emaileak behar zirela jakin genuenean hemen Xaloan, sortu zen nolabaiteko eztabaida, tatuaje bat egin eta gero? Badaude kriterio, ez dakite, gero ja odol emateko badaude kriterio pilo bat exigitzen direla. Baina adibidez, tatuaje bat noski odola eman dezakezu, baina 3 hilabete pasa behar da momentutik, bai, odol emailea, eta horrekin gauza guztiekin. Adibidez, katarro bat izan dezu, momentu horretan ezin dezu eman, baina hurrengo astean bai. Pasaden katarroa eman dezakezu, eta hori, baina hori dena odol bankuan tratatzen da. Eta gero, badaude beste gauza bat, adibidez orain gogoratzen hepatitisa. Adibidez hori, gaztetasunean, jende pilo bat pasa genuen hepatitisa, eta pentsatzen dute ezin dela inoiz eman, eta ez da hori, zeren pasatzen da, pasaranpion bat bezala, eta gelditzen dira antikorpos edola defentsak, baina noski eman dezakezula, baina hori duda guzti edo galdera guzti horiek telefonoz edo hori odol bankuan zalantza guzti horiek argitzeko, ezta? Eta mito horiek ere burutik kentzeko, ez? Claro. Ez que gaina pena da zein gutxi dakien jendea, eta hain importantia den gauza batetaz, ez? Bai, desinformaturik gaude. Karo, pero pilo bat. Oso mitu eta ez dakitzen, baina gero, pensatzen da jendea zenbat, ez dakiz tipu bat, edola, beti pensatzen duzu han izango da, edo ospitaletan odola izan behar da, baina odol horian izateko jendea joan behar da odolo ematzeren. Odola ez da fabrikatzen, ez dago artifiziala, eta horretaz jendea ez du kontzientzarik, zeren agian hemen aurten odol bankua egiten du 60 urte. Eta orduan, benetatik, badakigu odol bankua oso ondo funtzionatzen den, odol asko dagoela, eta hori ez da guztiz horrela, momentu honetan ez da momentu honetan ez da horrela, eta bai, jende, lan egin behar dugu asko, ez dakit nola esaten da, baina hemos vivido un poco de hori. Bai, de las reservas, de la reserva, bai, de la fama. Hori da, eta sortu behar dugu berriz. Eta bai, lan egin behar dugu. Ohitura hori, ez? Berriro, arazo hauekin ez pasatzeko zeren, agian atera daiteke momentu bat esan behar dugula operazioak edo zirurgia geldi eta hori nahiko gogorra da. Eta arriskutsua, bai. Gelditzea hori interbentzioa edo tratamentua, baina horrela jarraitzen balin badugu ailegatuko da momentu horri. Nabaritu duzue deialdia egin zenutenetik, jendea gehiago gerturatu dela? Bai, pilo bat, baina hori ez da gauza ere, zeren gu ez gara ere prestatua hainbeste jende, eta jendea hitz egin behar du denbora pilo bat, gero laborategian eta estruktura ez dago prestatua, momentu batean 200 unitate oberena zen lehen bezala, ez? Egunero 120 odol emaileak izatea. Eta horrekin autosuficientea gara alde batetik eta lana
normala da. Hori da, errazten da. Erraza eta seguritate handiekin egiten da bai. Jende oldea jasotzeko Karo, struktura ez hori da. baitago, ez? Denentzako da situazioi pixka bat, ja, Bai, zaila, ez? azkenean. zaila bai. Non dago odol bankua eta zer egin beharko genuke odola emateko? Odol bankua dago ospitalean, dago atean bertan, bakizun dago larrialdiak, hor bertan, bide horretan dago. Hospital de Navarra Hospital de Navarra, bai. Nafarroako Komplejo ospitalgunea. hospitale, bai. Eta gero nahi baduzu odol ematea izan, bakarrik joan edozein egunean, edozein orduan. Zeren gu irekia gaude astean 8:00-tatik, goizeko 8:00-tatik, arratsaldeko 8:30 arte. Ostiralean ez, arratsaldean ez dago irekia bai. Eta asteburutan ere ez. Baina gero ere badakizu egunero autobusa joaten da herriz herri. Eta, bueno, han ere, ez daki herri batean bizitzen badin bazara, Cabanillas edo Tuteran badago beste leku ezakalean, fijoa, eta hori ere joan daiteke zeren da pisu bat, ez? Eta egunero joaten da jendean, eta gero odolunitatea ekartzen digute, ez da? Hospitalera. Hospitalera, bueno, odolbankura prozesatzeko, ez da? Eta gero hori autobusa badago egutegi bat, Adonaren web dago pinita, eta han ikusi dezake, eta, bueno, ja... Adonaren web horrian, hortxe dago gainera oso erresa da ikusten, egutegi bat, eta zein herritan mugitzen ari den, ez, egunero. Eta gero Adonarekin nahi badute kontaktua izan, badago, Adona dago odolbankuan, odolbankuko ondoan. Bai, bai. Edo, telefonoz dei dezakete, edo hori bai. Hori da. Hospitalera gerturatu ezin duenarentzat, autobus horren zerbitzua badago. Bai, egunero joaten da. Eta oso eskura gainera, ez? Eta maiztasun handiarekin, ez? Komentatzen genuen bezala. Bai. Oso ongi, eskerrik asko Orkuden gurekin egoteagatik. Bai. Badakigu ere telebistan agertzea batzutan kostatzen dela, ezta? Bai, asko. Beraz, eskertzen dizugu. Ea lortzen dugun ere medio honekin pixkat jendea animatzea, ezta? Bai. Oso erresa delako, benetan. Bai, benetan. Eta ean mitoren bat ere hautsi dugun. Ja, eta egin behar dugu, publizitatea, eta, bueno, denen artean ateratzen dugu. Eta lortzen dugun berriz ere ohitura hori, ez? Bai. Eta ez bapatean egotea olako, ez? Gorakada bat eta gero ja, hori, eta ja esaten dizun bezala, azken urte hauetan horretan gabiltza, deiaka eta, bueno, eta lehen nahiko kontrolatua zegoen. Bueno, mila esker. Mila esker zuei, eta bale. Eskerrik asko. Agur. Mila 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.
Eta gaurkoan Greenpeaceko bolondres batekin egoteko aukera izanen dugu, izan ere asteburu honetan Gazteriaren etxean jardunaldiak antolatu dituzte, eta horretaz hitz egiteko hementxe dugu esan bezala Estibaliz Altuna, Greenpeaceko bolondresa. Arratsaldeon. Arratsaldeon Larraitz. Eta ongi etorri xala telebistara. Bueno, konta iguzu, noiz sartu zinen Greenpeacen, noiz pentsatu zenuen mugimendu honen bolondresa izan nahi zenuela? Bueno, egia esan, ni parte naiz Greenpeace Nafarroako taldean, ez? Eta duela 3 urte parte hartu nuen, ez? Bueno, ni ez naiz hemengoa, Iruñekoa, Gasteizkoa baizik, eta duela 4 urte hemen ona etorri nintzen, eta, bueno, nik ingurumen zientziak ikasi nuen, ez, eta, bueno, igual, hori beste moduan, ez, voluntario moduan, zeo zer egin nahi nuen, Greenpeaceko taldea zegoen hemen, eta esan nuen, zergatik ez. Osongi. Zergatik edo ze helbururekin sartu zinen talde honetan, badakigu zure ikasketek erlazio zuzena dutela, ez, ingurumenarekin, baina zerk deitu zizun atentzioa edo zerk piztu zizun, ez, talde horretan sartzeko nahia, zein izan zen zure? Hori, gauzak aldatzea, ez, planetan ingurumenaren aurka, bueno, dauzkagu arazo asko, ez, eta esan nuen, zeo zer egin behar dut, eta nik zeo zer egin... Ekarpen bat, ez, egiteko adibidez. Bai, esatea, mundua aldatu dezakegu, eta Greenpeace elkarte oso handia da, ez, eta igual, hori da bidea, ez. Adibidez, hori ikasketek lagundu zizuten kontzientza gehiago izaten ingurumenarekiko? Suposatzen dut baietz, ez. Ni txikitatik hori ingurumena beti nire buruan egon da, nik ikusten nuen zaborra lurrean adibidez, eta nik hartzen nuen, eta paperontzira, eta azkenean ezakit, igual txikitatik, ez, herrian naturarekin oso erlazio zuzena nuen, eta igual hori kontzientzia garatu zidan, ez. Eta gero ikasketekin horrendikan ere gehiago, ez? Hori da. Igual adinarekin, ez, batzuetan batez ere, hori. Oso, primera, nola ezagutu zenuen Greenpeace taldea, hemen Iruñean? Lehenagotik ezagutzen zenuen ere? Ez, egia esan nik ez nekien Greenpeaceen bolondresa egiteko posibilitatea zegoen. Nik pentsatzen nuen, hori Greenpeace oso elkarte handia zela, eta pertsona oso espezializatuak eta, baina ez, nire mutila lagun baten bidez ezagutu zuen, ez dakit bilera bat zegoela ezagutu zuen, joat ziren bilera horretara, eta ni hasi nintzen egiten zituzten irteerara joaten ere, eta azkenean ere egin nintzen. Duela 3 urte, ez? Gutxi gora bera, 3 urte edo 3 urte eta piko, bai. Eta 3 urte hauetan zein izan da zure eginkizuna Greenpeace taldearen barruan? Bueno, egia esan egiten dugu denok egiten dugu denetarik, ez? Dugu koordinatzaile bat, baina, egin behar bada, igual aktibitate bat firmak hartu, deno joaten gara, jartzen dugu maila, imprimatzen ditugu paperak, eta, pizka denetarik egiten dugu. Horrelako gauzak. Eta ingurumenarekin nola ezakit gogoratzen duzun aktibitateren bat, edo hortxe, ezagit, zerbait kutxuna daukazuna zure oraimenean? Horai, ez da, toroitzen, bai egin genuen Iruñeko udalarekin batera, egin zen, pasaden urtean izan zen COP21, ez, Parisen, eta hori dela eta egin genuen, udalarekin batera... Elkarlanean. Hori da, elkarlanean, jarri genuen playa hondartzan txeko bat Gaztelu plazan. Eta hori izan zen oso bisuala, ez? Hori da. Horrelakoak egiten ditugu gauza asko, ez? Hori ikusgarria esatea, edo gero Fukushimaren aniversarioan eta ere hartu genituen mono batzuk, maskara batzuk, eta jarri genuen pankarta bat. Eta hori
igual ez da jende asko etortzen, baina oso bisuala denez, gero badu zabalmen asko, etortzen dira hori igual egunkari batetik, eta gero ateratzen da argazkia, eta Bai, hor, batez ere, badakigu ezagunak direla, ez? Bereziki Greenpeacek egiten dituen kanpaina mundu mailan, ez? Beti baten ateratzen dute pankarta bat, pentsa ezin egiten segun lekuren batean, edo, ez? Horretarako oso abilak izaten zarete, ez? Claro, gauza da hori. Greenpeacek lortu nahi duena da, arazoren bat baldin badago, ikustaraztea, bai. Osongi, asteburu honetan, jardunaldiak izan dituzue Nafarroan, Gazteriaren etxean egin zen dituzten Iruñean, ez, larunbata eta igandean, okertzen ez baldin naiz. Nola joan dira jardunaldi hauek, gainera gauza esente izan dituzue. Gero komentatuko eguzu zer izan duzuen, baina nola joan dira jardunaldiak? Gu oso pozik gaude, zeren izan dira gure lehenengo jardunaldiak. Jardunaldi hauek igual edo jardunaldi antzekoak egiten dira beste lekutan, baina gure taldeak egiten zuen lehenengoa ziren eta pozik gaude horik nola antolatu dugun, nola atera den, izan duen harrera ere guretzat oso polita izan da, eta pozik gaude. Zer dela eta ikusi zenuten jardunaldi batzuk antolatzeko beharra? Printzipioz, jardunaldi hauek pentsatu genuen gure voluntarioentzat, zeren dago jende berria, aldameneko taldeetan ere jende berria dago, eta ikusi genuen behar bat zegoela, haiek ezitzeko, eta baina gero pentsatu genuen, igual, gonbidatuko ditugu ere beste elkarte batzuk, jardunaldi politak antolatu ditugu eta pena da ez zabaltzea. Eta azkenean ja esan genuen, egiten dugu denontzat eta jazta. Etor dezala nahi duena eta jazta. Eta zenolako harrera izan duzue? Jende asko gerturatu da? 50 pertsona inguru etorri dira, nik uste dut nahiko ondo dagoela. Nahiko kopuru polita ez, lehenengo aldiz antolatzeko? Hori da, guk oso pozik gaude, bai. Pozik, balorazio ona egin duzu, beraz. Bai. Osongi, posten gara Ze gai landu dituzue jardunaldi hauetan, eta nortzuk izan dira gonbidatuak? Egia da, jardunaldi hauetan eman dugu asko voluntarioak, ez? Eta, gero adituren bat ere etorri da. Hasi ginen hori larun batean, hondakinei buruz hitz egiten, hondakinen kudeaketa, konpostajea, zenbat kutsatzen duten eta hori adibidez Ana Malonek eman zuen, Ana Malone eta gure voluntario bat, eta gero Julen Mendiguren, eta bio daude 3R da beste elkarte bat, ez? Eta biok sortzen dute, biok dira 3 uste dute da. Eta, han bertan daude, eta dakite asko konpostajeari buruz, eta etorri ziren, eta kontatu ziguten pizka bat hori hondakinei buruz. Eta beraien mundua, ez? Bai, dakite pilo bat. Zeren orain hori Nafarroan justo atera dute hondakinen plan berrian, eta haiek egon diragan, bere ideiak ematen, eta hori ere kontatu ziguten. Beraz, etorri zaizue ongi, ez? Bereziki momentuan eta. Bai, oso ongi. Oso ongi, zer gehiago izan zenuten? Gero hitz egin genuen transizio energetikoari buruz, ez? Eta, bertara etorri ziren, beste behi voluntario ditugu, sektore energetikoak lan egiten dutenak, eta kontatu ziguten nola dago orain, energia fotovoltaikoa, gero kontatu ziguten ere gure eskaera energetikoa, nola esan dezaket, asetu dezakegula bakarrik energia berriztagarriekin. Eta, ekarri zuten sekulako estudioa, eta zen... Bizi gaitezkela, ez? Energia berriztagarrien bidez. Bai, ez dago arazorik.
Zeren esan zuten, jende batzuk esaten du, baina, karo, energia berriztagarriak eta gero gauean zer. Bueno, horretarako daude bateriak eta, bueno, hau da oso simplifikatua, Zen oso estudio zehatza, Eta gero, Madrildik etorri zen Sara Pizzinato, dela energien kanpainerra hemen, Greenpeace Espainian da hori, energi kanpainak eramaten duena. Eta, kontatu zigun esperientzia oso politak, eta kontatu zigun ere, energiaren presioa nola ordaintzen dugun, eta, oso gauza interesgarriak. Adibidez gainera oso ezaguna izeten herri dela, azkeneko egun hauetan argiaren prezioa nola igo den. Hori da. Horrekin lotuta, kontatu zigun pizkat nola egiten den, Oso, eta zer gehiago izan zenuten, hori dena larun batean izan zen, Larun bat goizean izan zen hori. Goizean. Bai, oso kompletua, bai. Mimo handiz prestatu dituzue jardunaldiak. Bai. Gero arratsaldean, etorri zen Xavier Baronek, ere da, Greenpeace Nafarroako voluntarioa izan zen, orain ez dago aktiboa, zeren, dago Greenpeaceen, baina beste lekutan, Beste zonalde batean. Ez, hemen dago, baina dago juntan. Eta orduan, Xavier Baronik hitz egin zuen kontsumo arduratsuari buruz, batzutan ez dugu pentsatzen zer erosten dugun edo horrela, Erosten dugu erosteagatik, ez dugu erosten pentsatzen hau behar dut edo ez dut behar, Eta horren inguruan hitz egin zuen pixkat. Hausnarketa pixkat, egin zenuten. Hori da, zeren bizi gara hori kontsumo asko dagoen mundu batean, eta askotan ez dugu pentsatzen, hau behar dut edo ez dut behar. Hau sortu da nik asetzeko edo ez dut behar, realitatean, Osangi. Hori larun batari begira, Eta gero larun batean ere bukatzeko jarri zuten dokumental bat, La cruda realidad deitzen da, Aitor Iruzkietarena. Eta, honek aurkezteko egon zen Antonio Aretxabala, da geologo bat, eta, zakite, leku... azken aldi honetan, Antonio Aretxabalak eman ditu hitzaldi asko, eta, asko dagien pertsona bat da. Eta, egia zen nik dokumental hau ez nuen ikusi, baina hitz egiten du petrolioaren pikoari buruz, eta, errekurtsoak agortzen direlari buruz, eta pertsona asko gaudela planetan, eta hori azkenean kolapso batera eramango gaituela, Eta, La cruda realidad, Hori da, baina hori, la cruda realidad. Bizkat horrela. Gordina baita, realitatea eta batez ere honek ekartzen duen guztia. Bai, hori zen pizkat hori, bai. Gordina, baina, hori igandean, beste dokumental bat ikusi genuen, The Main deitzen dena, frantsesez ez, Tomorrow edo bihar deitzen dena, eta hau zen justo kontrakoa, zen zer egin dezakegu, edo, planetan pertsonak partikularrak egiten dituzten gauzak, hori, gauzak aldatzeko, planeta salbatzeko edo behintzat beste moduan bizitzeko, Eta, zen oso dokumental inspiratzailea egia zen, eta esperantza eta... Ematen zuena, Bai, asko, gainera. Bai, bestearekin konparatuta, hau dugu, baina honek esaten zizun, guk ere zeo zer egin dezakegu, Guk pertsona partikularrak, igual gaude gobernuak eta zer egiten duten zain. Bai, eta askotan horren zain denbora pasatzen da. Hori da. Osongi hori igandeari begira, dokumental batekin hasi zenuten eguna eta ondoren zer izan zenuten?
Ondoren aldaketa klimatikoaren hitzaldia izan genuen, ni neu eman nuen eta Carlos Perles eman zuen ere, biok gara voluntarioak, eta hori. Eta ongi sentitu zineten hitzaldia ematen? Bai, hainbeste jendearekin pizka bertigo ematen du, ez? Baina, azkenean ondo, eta jendea oso harrera ona izan zuen, eta gu pozik. Laburbildu zer hitz egin zenuten aldaketa klimatikoaren inguruan? Nik egin nuen, igual, harrera pizka bat, edo aurkezpen txiki bat, azaltzen zer den aldaketa klimatikoa, ez? Zeren guk egunero igual entzuten dugu, honek sortzen du aldaketa klimatikoa, ez dakiz zer aldaketa klimatikoa hemendik, bestaldetik, eta gero egia zan, igual ez daukagu ideiarik zer den aldaketa klimatikoa, ez? Informazio gutxi dugu, ez? Bai. Eta, nik hori azaldu nuen, aldaketa klimatikoa edo beroketa globala, azkenean sortzen da fabriketatik, industrietatik eta planta elektrikoetatik eta kotxetatik ateratzen den gasei esker, ez? CO2, metanoa, eta hainbat gasak, ez? Kutsaduraren gatik, ez? Hori da, azkenean zer gertatzen da? Erregai fosilen bidez, funtzionatzen dutela. Eta erregai fosil horiek zeuden lurrazpian. Eta CO2 hori, karbono hori, zegoen lurran fijatuta. Orduan zer gertatzen da, guk hori erretzen baldin badugu, karbono hori, CO2 hori, eramaten dugu atmosferara. Orduan, CO2-aren kontzentrazioa igotzen da. Horrek zer egiten du? Sortzen du geruza bat, ez? Da gure atmosfera bezala, baina egiten dugu atmosfera hori pixkat lodiagoa, ez? Orduan, ez da ateratzen beroa, ez? Sartzen da eguzkiaren beroan, baina, geruza hori handiagoa denez, bero hori gero ezin da joan. Eta geratzen da lurra berotzen, ez? Hori da, deitzen duguna berotegi efektua. Eta gainera munduan leku batzuetan hasi dira zuhaitzak mozten eta zuhaitzak zer egiten dute CO2 hori hartu eta fijatu baita ere. Dira, CO2ko sumideroak, euskara ez dakit nola esaten den, baina eta hori, gauza bat hartuta eta bestea, azkenean zer gertatzen da, hori temperatura igotzen ari dela. Azken urteotan igo da 0,85 edo horrelako zer. Eta adituak jarri dute topea 2 gradutan. 2 gradutatik gora sortu ditzakelako eragin handiak, ez? Bai, ja badu eragin handiak, zeren espezie batzuk hasi dira desagertzen, gero hori guztiok ikusten dugu egunero uholdeak, lehorteak, ez? Fenomeno meteorologiko horiek bihurtu dira oso violento, ez? Geroz eta gehiago antzematen direla, ez? Hori da. Eta hori gertatzen da, lurra berotzean, aldatzen da haizearen mugimenduak, haizea influentzia du gurean, eta azkenean hori mundua zoratzen da. Eta etorkizunari begira ikerketek eta zer diote, hau ez badugu gelditzen. Geroz eta... areagotuko da, ez? Orain gertatzen dena, areagotuko da, hori gure temperatura igoko da, eta orain ja ikusten da, badago jendea, igual ardoak egiten duena, ez ikusten duela, jarri behar dituela binak eta, geroz eta gorago, ez? Klima berdina lortzeko, eta beste herrialde batzuetan lehen ez zela ardoa egiten, orain hasi dira egiten, ez? Eta hori dira aldaketa txikiak, guk igual ez dugu hainbeste somatzen,
baina nekazaritzak somatzen dute, gero animaliak eta landareak ere somatzen dute, igual beranduagoa irekitzen dira edo lehenago. Bai, prozesu guzti hori aldatu zoa. Migrazioak hasi dira aldatzen, baita ere, bai. Eta gero ez da, eta ibiez batzutan esaten dute ez, gaudela bideratuta segun eta zezon aldetan basamortu batera, ez? Hori da, ez, igual hegoaldean, ez, hegoaldeko herriak eta azkenean basamortu bihurtuko dira, ez, eta hemen... Eta nor bizien hor. Hori da, eta gero kostaldean dauden hiriak ere ikusten dugu urtero, ez, nola temporalak areagotzen diren, ez, eta aldaketa klimatikoarekin ere izotza lehortzen ari da, ez, eta ozeanoen... Maila igotzen ari da. Igotzen ari da, eta, klaro, gero temporal handia baldin badaude, imaginatu kostaldean dauden hiriak arazo larriak edukiko dituzte. Gero, hitzaldian bertan, jarri genituen notizia batzuk, adibidez, hegoaldeko Pazifikoan badaude irla batzuk, bere altuera maksimoa dela 2 metro. Imaginatu, uraren maila igotzen baldin bada eta fenomeno horiek areagotzen baldin badira, azkenean desagertuko dira. Orduan daude, bere herrialdea ea nora mugitzen duten, ez? Eta daude begiratzen, dira 200.000 pertsona. Eta izango dira, orain ja hitz egiten da errefuxiatu klimatikoei buruz, ez? Lehen terminao ez zen ezagutzen. Bai, eta Venezia edo, ez, adibidez Herbehereak ere, ez, itsas mailatik oso baxu dauden herrialde horiek ere arrisku larrian, ez, egon daitezkeela. Hori da. Ikusiko dugu zer gertatzen den honekin guztiarekin. Ikusiko dugu, bai. Zeintzuk dira oraintxe bertan Greenpeacek mundu mailan dituen lehentasunak eta ze kanpaina ditu eskuartean? Orain, aldaketa klimatikoa beti dagoan. Zeren, aldaketa klimatikoan daude influentzia asko, ez? Kutsadura aldaketa klimatikoa sortzen du, orain sistema energetikoa hau aldaketa klimatikoa sortzen du, beraz, aldaketa klimatikoa da printzipala, ez? Gero ere basoak babesteko kanpainak ere egiten ditu, ez? Lehen esan dizudan bezala, basoak dira gure pulmoia, hartzen dute CO2 hori eta ematen digute oxigenoa. Eta hor mozten ere iraz. Hori da, bai. Gero ere daukagu nekazaritza eta transgenikoak, ez? Barietate lokalak eta babesteko batez ere. Batzuek jan ditzaketelako, ez? Hor betianik egon diren landareak edo... Claro, barietateak ez galtzeko, ez? Azkenean da... Ez dakit nola esan... Aberastasun ekologiko bat egoteko baita ere gure barietate, nekazaritzako barietatetan, ez? Oso ongi. Gero nuklearrak ere, lehen esan dizudan bezala berriztagarriekin funtzionatu dezakegu eta nuklearra uste dugu ez dela beharrezkoa, ez? Azkenean sortzen du arazo pilo bat, ez? Nik arriskutsuak direlako. Gero ozeanoak baita ere, betidanik ez Greenpeace sortu zen pizkat ozeanoak eta babesteko, eta horrekin jarraitzen dugu. Guk hemen kostaldea ez dugu, beraz ez gara asko sartzen, baina batez ere hori arrantzan, arrantza lokala egitea, eta gero duela gutxi egin genuen aktibitate batzuk
Zeren erosten dugun arraina eta batez ere paketatuta dagoena, ez dute jartzen nondik datorren, zerekin, zer erabil dute arrantzatzeko, eta informazio hori behar dugu. Eta gainera badago lege bat esaten duena hori egon behar da, eta batzuk ez dute betetzen, gaur egun. Kutsadura gelditu, normala. Eta gero TTIP-a gelditu, tratatu internazional bat egin nahi dutena Estatu Batuak eta Europar artean. Eta, azkenean ematen dio botere asko konpainia handietara. Egia esan informazio gutxi dago honi buruz, baina, hemen Europan nahiko restriktiboa gara gauz batzuetan, igual transgenikoei buruz edo medikamentuei buruz abeltzantzan eta horrela, eta igual Estatu Batuetan pixkat, erlajatzen dira pixka bat, eta igual arazoak ez, baina guk horrela restriktiboa gara, nik uste dut hobeto dela, eta hori ekiparatzea ez da... Ez da lan erresa, ez? Ez da lan erresa eta ez da izango ona guretzat, ez? Osongi, Nafarroari begira bukatzeko, nortzuk osatzen duzu Greenpeace area, eta nola parte hartu daiteke zuekin, norbaitek interesa baldin badu Greenpeaceko bolondrez izateko? Gu gara pertsona normalak, dago denetari gure taldean, ez duzu bolondreza izateko, ez da izan behar, igual ni bezala titulazio berezia edo ingurumenarekin erlazionatuta edo nor sar daiteke, eta gainera, badaude rol ezberdinak, ez? Beraz, behar ditugu denetako pertsonak. Eta zenbatek osatzen duzu gutxi gora bera? Gaur egun, igual gara ez dakit zenbat, baina gero aktiboak eta igual gara gutxiago, baina orain sartu dira nahiko, baina igual gara 15-20 inguru, igual gehiago ez, baina normalean oso fidela gara, beraz, ez zaigu jendea faltatzen inoiz, hori da. Indartxo zaudete, ez, eta gogoz. Bai, gero eta gehiago, Horrelako jardunaldi batzuk antolatzeko, ez, gainera, beti jendea behar da, ez, horrelako gauza antolatzeko, eta ikusten da hor gogoz zaudetela, ez, honekin aurrera egiteko. Bai, egia esan, gu izan gara lehenengo voluntario taldea horrelako jardunaldiak antolatzen. Izan gara lehenengoak, beraz zer esan nahi du. Horrek zerbait esan nahi du. Hori da. Osongi, mila esker, Estialitz, eta zorionak egindako lan guztiagatik, eta mundua pixka bat aldatzen laguntzen dugun. Bale, hori gauza bat, voluntario esateko, Greenpeaceko web horrian agertzen da voluntario eta gero agertzen da gure helbide elektronikoa. Bidaltzen dute e-mail bat eta, nik animatzen diote jendeari. Osongi, mila esker eta ongistan. Berdin. Venga, agur. Iruñan La Cabaña Desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña Desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz.
aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñako Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Eta horrekin nolabait esaten dela, bigarren mailako literatura bezala edo hartzen dela edo hartzen aldela. Edo batzuentzat behintzat ematen du hala dela. Literatura beltza euskeraz batzuentzako agian kontu oso arraro izan daiteke edo oso ez ezaguna. Hor badira esan genezake aurrekari batzuk, Gotzon Garate edo Xabier Gereño, ja duela hainbat urte eta plazaratutako lanak kokatzen aldira nolabait genero honetan edo hurbiltzen, ezta. Geroraia etorri ziren 1955ean esate baterako Jose Antonio Loidi Bizkarrondoren 15 egun urgainen. Eta pixkat beranduxeago, 1962an, Mariano Izeta Baztandarrak idatzitako Dirua Galgarri eleberria. Eta horiek bai, esan daiteke nolabait, gure genero beltzaren hastapenak izan daitezkela, agian bai, ezta? Gero, urte batzuen ondoren izan zen eleberri bat, Ehun Streeteko geltokia, Iñaki Zabaleta Urkiolak idatzitakoa, nolabait, arrakasta handia, itzela izan zuena. Izugarrizko pila saldu zituen eta saltzen ditu, zeuaindikan saltzen da, besteak beste irakaskuntzaren zirkuitoetan hor sartuta dagoela, ezta? Eta belaunaldi berriek ere ezagutzeko parada izaten baitute hezkuntzaren bidez. Bada, novela honek izan zuen arrakastak nolabait erakarri egin zituen begiradak, ezta? Eta ja batzuk hasi ziren agian pentsatzen, ez zegoela horren gaizki, genero beltz hori, eta halako literaturak ere bazuela bere publikoa, eta erakarrigarria izan zitekela ere halako gauzak egitea jendearentzat, jendeak nahi baldin bazuen hori irakurri zergatik ez eskaini, eta idazleak baldin bazeuden preste halako generoetan sartzeko zergatik ez. Orduan, idazle konsagratu batzuk sartu ziren, bideo hoietatik ere bai, eta genero beltzeko ezaugarri batzuk hartzen,
Eta, bueno, beren gauzak eta bere lan interesgarriak eskaini izan dizkigute urte hauetan guztietan. Horre Andu Lertxundi, Txaro Borda, Jon Alonso, Aingeru Epaltza, eta gero ja, beste egile batzuk ditugu ja, agian zentratuagoak, novela beltzean, Jon Arretxeren azken liburuak esate baterako, Tureren sagakoak, horiek novela beltzean sartzen dira bete-betean, edo Enekorenak ere, genero honen barruan sartzen dira. Alberto Ladron Aranarenak sartzen diren bezala. Alberto Ladron idazle iruindarra, 9 lan, 9 liburu argitaratu ditu, eta gaur egun salmenten aldetikan, gure neurrietan, noski gure kopuruetan, bestsellerrak egiten dituen idazleetako bat da, eta espezializatua genero beltz horretan, ezta? Orduan, abia puntu honekin, ongi iruditzen bazaizue, hasiko gara hemen tartarrean pixka batean, hemen datuak ere baditugu egileen inguruan, baina zuek ezagutzen dituzue oso ongi, eta haien lanak ere ezagutzen dituzue, eta hori, hasiko gara besterik gabe gaian sartzen. Lehen komentatzen nuen, ezta? Badirudi batzuetan genero beltza edo literatura beltza edo abizena daraman edozein literatura motakia bigarren mailakoa dela edo. Eta gainera badirudi hemen euskeraz, ez dakit, derrigortuta gaudela maiuskulaz, letra larriz idazten den literatura hori egitera gabezia handiak ditugulako eta bar. Zuek nola ikusten duzue kontua? Genero beltza bigarren mailakoa? Bai, ez? Nora hasiko da? Renato Gaztena. Donatura Katolikoa, venga, gero. Hala. Nik uste badiela bigarren mailako lanak genero beltzean, eta badirela lehen mailako lanak genero beltzean. Kontua da lan bakoitza edo idazle bakoitza, eta ez dut uste printzipioz genero hori bigarren mailako zeretan sartzen denik. Idazlean arabera, gertatzen da, badirudi genero batek edo arrakasta handiagoa baldin badu bertze batek baino, orduan hori ez dakit, edo eskuz esku ibiltzen baldin bada, edo jendeak irakurtzen baldin badu, eta jendea zaletzen baldin bada, horrek ematen du, bigarren mailakoa izan behar duela. Ez du zertan izanik, eta egia da. Segurazki izanen da gaur egun dabiltzan generoen artean, genero historikoarekin batera, zale gehien, mundu mailan, segurazki zale gehien dituen generoa edo azpi generoa. Eta hor, denetarik, hain zuzen ere, genero guztietan bezala. Badira maisulanak, badira pasakoak, eta badira zaborra, baina hori nik uste dut literatura guztietan, genero guztietan, eta zera guztietan bezala. Bai, ados, berarekin, nik uste du genero bakoitzak bere tokia daukala, eta bat ez da gehiago bestea baino. Segun ze planteamendu duzun edo zer idatzi nahi duzun, modu batean bidera dezakezu edo beste batera, baina nik aurre iritzirik behintzat ez dauka genero helburuz. Hori bai esan nahi nuke, orain eta hemen gaur, Pamplona Negran ez dakit ongi egongo den esatea, baina ez ote garen ari pasatzen gutxietxia izan den genero bat ez ote den hasi beste muturrera pasatzen agian, ez? Ez ote dagoen halako novela beltzaren burbuila bat, ez? Iezinen burbuila egon zen bezala gare batean, zeti. Hor adibidez sartzen bazala liburu denda batera, apaletan lehenengo ikusten dituzunak dira novela beltzeko, novela beltza, genero beltzeko liburuak, ez? Eta gaina ez nola nahikoak. 300, 400, 500 horriko adreilu puskak, sarritan. Eta orduan ez da ez ote dagoen hor beste muturrerako, eta hain justu egun hauetan entzun dugu, ez? Montalbanen Carballo pertsonaia ere berpiztu behar dutela, ez? Eta aurretik Chandlerren Marlowe ere berpiztu dute, eta hor badirudi dena zombiak, ez? Ari direla berpizten, ez? Horrek esan nahi du, badagoela hor mugimendua, ez?
Mugimendua. Bai. Nik konforme nago bi lagunek ikakina. Liburua ona da, eta txarra da, eta egile berberak igual novela hobeago bat egiatzi aldau, urrengoa baino, alderantziz, baina bai sumatzen doa lan orokorrean olako aurreritzi bat, pizka bat, bai, ez da mespretsuzkoa edo literatura baltza bai dala, konsumokoa edo ez dala benetako literatura edo ezinezkoa la goi mailako literatura izatea, olako aurreritzi bat bai sumatzen dala. Eta gehiago euskal munduan erdaldun munduan baino esango nukenik. Horretan pizkatik imikiagoa gara euskaldunok. Ni nago bate konforme horrekin, baina bai sumatzen da olako zerbait. Hori zergatik oso, ez dakit, estupendo jartzen garelako edo ez dakit oso intelektual jartzen garelako. Batzutan gehiegi, batzutan trascendentaregia gara batez ere euskaldunok uste honik. Behar dira genero guztiak eta estilo guztiak eta dana behar da eta ezer mespretsatu gabe, literatura eta literatura jasoa eta ez dakinik. Batzutan pasatu egiten gara pizka da nire ustez. Jon? Nire konforme nago eta orokorrean konforme esan diren gauzakin. Bakarrik bizkat beste zertzela datxo bat edo gaineratzeko edo nire hala iruditzen zait. Nahiz eta generoa izan, badira oso liburu honak eta badira beste batzuk txarrak eta beste batzuk erdipurdikoak esan dezagun, ez? Beraz, generoak ez du egiten kalidadea, baizik eta liburu bakoitzak eta idazle bakoitzaren proposamena edo nola esan, ez? Horrek ematen dio liburuari edo kalidadea falta. Eta horregatik oso gauza diferentea sartzen dira zaku hortan. Esan nahi dut ez bakarrik euskeraz, baizik eta baita beste Europa guztian edo mundu guztian, ez? Esate batera, genero beltzaren barruan konsideratzen da, esate batera, Satsa bezalako idazle bat italiarra, siciliarra, kasik novela politiko eta neurri batean filosofikoa ere egiten zuena, nahiz eta beltzaren elementuakin aurkeztu edo eman, ez? Eta horrekin batera beste gauza batzuk bakarrik daukaten zera dena helburua liburu saltzea, ez? Orduan, hain da zabala, batzutan zaila izaten dela pizkat zehaztea, ez? Pero bueno, zerbait gehiago esan dudan edo gaineratu dudan, lehenengo... Gaur egun nik uste dut gertatzen dela, novelarekin orokorrean gertatzen den bezala, momentu honetan novelaren mugak, erabat lausoak diren bezala, genero beltzaren mugak ere erabat lausoak dira. Orain momentu honetan etiketa bat jartzen zaio zerbaiti eta erraten da beltza dela, eta orduan, argitaletxeak baldin badio beltza dela eta egileak baldin badio beltza dela, orduan sinetxiko diogu. Ezin daiteke ukatu. Kasu batzuetan nobelekin ere gertatzen den bezala, ez? Idazleak erraten baldin badu hori novela dela, novela izanen da. Eta askotan da, interesen arabera. Eta interesen. Bai argitaletza, egile askok igual nik badukatera erreparo pizkat esateko, ez nik ez dut idazten literatura beltza, holan batzuk hori izaten dute. Baina beste aldetik argitaletxari igual komeni basaio gehiago saltzeko etiketa hori ipintzea, edo argitaletxari edo gilari komeni basaio, ia konbidatzen hauetain, hain beste jardunaldi egiten dira novela beltzari buruz, hon nahizetan ira historikoa izan, hilketa bat badauka eta olako erdi purdiko ikerketatxo bat badauka, basartzen az horren barruan, talan konbidatuko naute, Pamplonan egarara, eta ez da ginora, eta promozio gehiago egingo dut, eta hortik ere badago. Pizka bat. Argi dago, novela beltzaren barruan ikuspegi eta jite eta joera desberdinetako proposamenak, sartzen direla. Baina, agian hitz egin beharko nuke zer dan novela beltza, ez? Nik uste dut esparru zabal bat dela, eta finkoa ere, edo gehiago hitz egin beharko nuke zein novela beltzen norberari gustatzen zaiona. Eta ni hor, adibidez, ados nago, Mantxete frantziar neopolarraren egileak esaten zuna, ez? Berarentzat novela beltz ona, zan, novela soziala, gizarte kritika egiten zuena, ez? Eta ikerketa, krimen historia, aitzakia edo bitxikeria gisa erabiltzen zuna, beste kontu hori azaleratzeko, ez? Eta hori da, adibidez, niri gustatzen zaidan
novela beltza, ez? Eta gaur iruditzen zait gaur egun, gauza asko ari dira baduela novela beltza izenburupean, beste hainbat proposamen horrekin zerikusirik ez dutenak, nire ustez. Oso errespetagarriak, baina niri behintzat, nik nahiago dut beste joera hori. Bueno, zuek zuen lanetan saiatzen zaret, ez da? Beste elementu horiek sartzen, kritika soziala... Kritika, horretaz, nik bizkat, kritika soziala barkatu, moztu dut hasi zen eta... Gertatzen dena da kritika soziala esaten denean, kritika soziala novela beltzean betitik egin izan da, baina, karo, kritika soziala egin daiteke beti gora edo goiti bera ere bai, ez? Orduan, nahi bitzen zitor pizkat, aldatu dela historikoki edo zertzen hasieran eta orain gaur egun nora joaten ari den novela beltza, kritika horrenpean jarrita ere, kritika egiten duela esan da ere, orain gero eta gehiago ikusten da, egiten dan kritika goiti bera dela eta ez beti gora lehen egiten zen bezala edo lehen historikoki izan den bezala, ez? Ego pizka lehen nenekok esan duen beste gauza bat hartuz, lehen pasatu zeite eta nahi nuen esan da. Egia da esaten duena, pizkat horrelako burbuia bat bezalako eta gertatzen ari dela. Eta nik pizkat grafiko esateko esango nuke, niri iruditzen dela nolabait esan literatura da ondoratzen ari den itxasontze handi bat, pakegote bat, eta orduan novela beltza eta novela historikoa eta horrelako beste batzuk dira horretatik atera diren txalupak bizkat hor pakegote handiaren barruan zeudenak salbatzeko, ez? Orduan nik uste neurri baten gaur egun holako zerbait gertatzen ari dela, ez? Novela beltzarekin. Erakargarri suertatzen dena publiko berrientzat ere bai, ez? Eta hori dela, bizkat jendearengan edo irakurlearengan pizkat jakin mina edo irakurtzeko gogoa da pizten duen amua, ez? Ez dakit. Horregatik, bueno. Orduan Euskal Herrian, ez dakit oso zuzen gabiltza. Hombre, bai, literatura genero beltza egia da goraka doan generoa dela, baina momentuz guztiz minoritarioa eta genero historikoa ere bai. Ematen du Euskal Herrian gehiago lotuta gaudela, hain zuzen ere ondoratzen ari diren nik esaten nuena, trascendentalegia gara euskaldunok. Ez oso trascendentala gara. Bueno, egia da, konparatuta gaurko goera genero beltzari dagokionez. Eta duela 10 edo 20 urtekoa ez duela deus ikusteko. Asko dago, jende asko dago. Eta guztira ere euskaldunok gutxi garala, guztira. Eta euskal idazle guztira ere, zain beste. Behiatzen bo zenba novela beltz edo antzeko, poliziako, antzeko, enigma, edo ez da idatzi diren azken urteotan, nik uste dut portzentaje nahiko majoa dela. Eta gero eta gehiago. Azken iruzpala urteotan abaritu dut, ari direla geroz eta jende gazte gehiago ari da agertzen. Azkeneko urte honetan ere, guzta handia. Hor arazo da, jente barri asko, gazteak edo zain gazteak, ilusio guztiarekin sartzen dara mundu honetan, eta gaur egun erreazagoa da autoedizioa, eta jente askoa, gaur egun momentu oso txarra da, idazle hasi berri batentzat argitaretzea bilatzeko, da, historiako momenturik eskasena. Argitaretzak ez dira bat ere errizkatzen, eta behi sakrat horretariko batzuk ere larri biltzen dira argitaratzeko, eta horrela, ez? Orduan bai dala jente berri asko, benga, novela bat ateratzen duena. Gero horre izuri duzuen esfortzu guzti hori ikusi behar da emaitza, eta emaitza espada, espero zen bezain handia, desanimatu egiten da jente asko, eta hor ikusten dena da, novela beltz edo horretariko bat edo bi idatzi dituen jende pilo bat dagoela, baina hortik aurrera bezen bai jende jarraitzen duen aurrera. Hori ere bada, ez? Novela beltzean ze osagarri dira ezinbestekoak. Hau oso galdera horikoa da, ez da, ungi landua duzu gaia, Jon, nik batez ere bere azkeren liburu horretan ere, horretaz luze eta zabalitz egiten du. Ilotz bat behar da. Bai, gaina erran iten da, ez? Zer da novela beltza? Ilotz bat dagoenean, ja, novela beltza da. Batzuek ala efendatzen dute. Nik uste dut hori jaia
zinbertzeko materiala dela. Eta nik horri ados nago, horri gaineratuko nioke ustelkeria. Lotza izan deke baitu bat, edo larri zauritu, edo derrigorrez ilotza. Edo ilotz bilakatzeko zorian, edo bidean daun norbait. Ustezko. Eragiten duen usteltza ez, eta gizarte osora edatzen dena. Jente asko, niri berdin di guztiz, definizioak eta kontua hainbeste matizazio eta baina bai dago jende asko aserretzen den, asko moskeatzen dena, hori ez delako berizten, nobela beltza eta poliziako edo enigma estilokoa edo horrela edo ilotza eta ikerketa poliziako hori ez da inora ere nobela beltza izateko beste osagarri batzu behar dira, zuk ibazaten duzuna, ustelkeri edo gai sozial edo ez dakiz edo ez dakiz nor. Bueno, nik esaten dut niri gustatzen zaidana. Onartzen dut proposamen, hainbat proposamen daudela. Nik esaten dut nik ze eskatzen dudan nobela beltzari. Nik egile bat hartzen dudanean, nik ez dut bilatzen bakarrik enigma askatzea edo nola askatuko hori, nola ikerketa hori nola bururaino eramango den. Baizik eta baita prozesu horretan ze gertatzen den, gizartean ze gertatzen den, eta bitarte horretan gertatzen dena agian asko gehiago interesatzen zait, bukaerako emaitza hori baino. Ez da inok esaten zuen lako aditu ondiren batek. Poliziako gehiago dela zer gertatzen den, eta beltza gehiago dela zergatik gertatzen den, edo ez horren atzeko zer hori ateratzea, ez da gino zen. Edo nola gertatzen den. Hori definitzea hori da, nik uste oso zaila dela, seguru asko, egon gintezke orduak eta ez ginateke iritsiko definizio erabatekoa da ematera eta dana hartzen duena bere baitan eta hori zinezkoa delako. Ez da pixkat, hain geruk esan duen bezala, hasieran ez, egile batek esaten baldin badizu hau novela bada, besterik gabe, hori zela sanak eta naiz eta guk maite, seguru asko guk gehiagi ez maite honik bintzat ez, baina zelak esaten zuen ez, novela da, azalean novela dela esaten duen edozein liburu, ez? Novela beltzarekin azken finean gauza bera, ez? Baina, dena den, bai, ematen du dela gertaera kriminal bat, hilotza izan edo beste zerbait izan, baina eta persona bat hori zer gertatu den ikusi behar duena edo ikertzera jartzen dena. Ez ematen du bi elementu direla nagusiak. Hala ere, gero, hasten zara ikusten novela beltz batzuk klasikoak eta gainera generoaren barruan, hoize klasiko direnak, esate batera hobe nuen etxean gelditu, igelak itzulia, edo zaldiak akalatzen ditugu erderaz danzan malditos, eta horrez dago esiliotzik ez ezer, da horiek dira generoaren barruan klasikoak, ez beraz, horregatik esatuzu gauza bat eta instantean daukazu salbuespena. Horren definizioaren barruan sartzen ez den zerbait, ez, orduan horregatik. Edo adibidez, gertatu dena argitu behar horren beharrean, gertatu dena badakigu hasieratik, eta orduan, ze behar bada protagonista ez da ikertzaile edo dena delakoa, baizik eta egilea. Hau da, hilotz horren egilea. Orduan, hiltzaileak nola moldatuko dituen gauzak egoera horretatik ateratzeko. Hiltzailea edo dena delakoa, orduan, zera aldaerak, bilaka daude. Ohikoa da ikertzailearen figura, eta hemen esaten dute Euskal Herrian ikertzaile horien artean uniformedun gutxi agertzen dela, gehiago direla kazetari hoiak, ez dakit zer, ez? Ez dakit, soilik hemengo ezaugarria da, hola baldin bada, zergatik hemen alergia berezia diegu uniformei edo... Irakurlea identifikatuta sentitu behar da protagonistarekin, libura gustora irakurtzeko, eta erosteko, irakurtzeko, eta gustatzeko, eta dana, ez? Eta hemen Euskal Herria generan ikustot oso zaila dela uniformedun batekin irakurlegoa orokorrean identifikatzea eta be barruan sentitzea eta hori. Badakigu hemen zer diren poliziak eta hori. Hombre, gaur egungo foralekin, ertzainekin, igual ez da fuertain alde ondirik igual ez dago, baina hemendik kanpo Espainialdean, bueno,
polizia diren protagonista pilo bat dago, pilo bat. Guardia Zibilak. Eta idazleak ere, nobela beltzeko idazleak orain pilo bat dagoz, gero eta gehiago poliziak diranak. Poliziak, izan leike zudeltzainak, mozoak, ikoretoak, nazionalak, hemen daude batzuk, Pamplona Negran. Egiten diren, aste guztietan gero eta gehiago, ponenteak eta bertan egoten dienak eta mainguruetan eta gero eta gehiago dira, poliziak, forenseak, fiskalak, pasadan urtean egon zen edizio batean, hemengo edizioan esate batera, gaizke ongo da esatea, baina horre agertu zen abokatu bat, eta abokatu hori da, Miranda eta bien gandikasi eta Osasunaren azkeneko usteldu guztien defensore izan dena, horixe izan zen, hain zuzen ere, esplikatu zuna, fin, gaizki dago zatean, oso gauza egia da, azken urtetako fenomeno badela, ez? Aurreko, ikusten badu aurreko hamarkadetan, eta izan diren novelak eta hor, poliziak eta, agertuko ziren, baina orain dagoen hainbeste protagonista polizia, ez dut uste, Hardboiled Amerikarrean, eta Europan 70-80ko urteetan izan ziren idatzitako nobeletan, ez? Azken urte hauetako... Eta egiletako asko ziren kartzelati pasatutakoak, hori legalia dere mugan zebiltzenak, eta poliziak protagonista ziren ustelak eta giztoak eta hori, poliziak eurek idazten badute asko aldatzen ari da mundu hau. Bueno, zuk aztertu zenuen gai hori ere bai, zure liburu honetan, eta bueno, joera hori ere ikusten zen pixko baten toki guztietan. Historikoki modu bateko izan da, eta izan da hasieran batez ere, polizia etzan izaten normalen, izaten zen detektibe bat, hain zuzen, polizia ez izateko. Horre beti talka bat egoten zen, gero hori, bihurtu da beste modu bateko, edo bilakatu da, nik esango nuke azken finean, novela, edo zin novela, dala baita ere gizartearen ispilua neurri baten, ez? Da orduan da, garai batzuetan, gizartea orokorrean ezkertiarrago izan da, edo beste postura bat izan ditu, eta azken urte hauetan badakigu zer gertatzen ari den, eta nola goazen danok batzuk nahi eta beste batzuk nahi gabe, eta beste batzuk behartuta, baina nola goazen danok beste aldera, ez? Eta orduan, horrek ere badu bere isla literaturan. Dena euskal literatura idagokionez eta kontu horrekin, nik uste dut horrekin aukera batzuk galdu ditugula. Adibidez, lehenbiziko foruzain eta emakumea ez da agertu euskaraz, agertu da erderaz. Eta, ematen digulako zera, baina nik berro da pentsatzen dut, ez dakit, novela beltzak baldin badu, edo izan baldin badu, edo noizbait izan baldin badu, halako gogo edo xede transgresore bat, eta horregatik atera ditu detektibeak eta ez poliziak, behar bada euskarazko novela beltzak transgresorea izan nahi baldin badu, Pikoleto bai jarri beharko luke protagonista. Arrazo berbera. Eta gero, Altsasura joan liburuak saltzera. Hori egin behar dut, hori da transgresore. Gertatzen da, euskal literatura ez dela oso transgresorea, normalean bere publikoarekiko. Alde horretatik ez daukat inolako arazorik eta a priori ez daukat protagonista baldin baden ikertzailea ertzaina edo foruzaina edo berdin dit. Novela ona baldin bada, niri gustatzen bat ez du zertan alde horretatik ez daukat inongo aurre iritzirik. Baina, egia da, alere badagoela orain joera bat, olatu erraldoi bat hor badirudi. Dena den, aipatu duzu Dolores Redondo, eta Dolores Redondoren gainean nik esango nuke agertu zela erderaz, baina zehaztu dezagun. Agertu zen gaztelaniaz, frantseses, ingleses, alemanes, finlandeses, turkos, 11 hizkuntzatan aldi berean. Orduan ja, ari gara hitz egiten fenomeno... Gure mundutik oso urruti dagoen gauza oso berezi bati buruz. Hori
puntualizatzea pixkat. Bueno, badu beste foruzain emakumezko bat, orain eta euskalduna, ez? Leire Asiain Alberto Ladronen liburuetan. Ikertzaileak bestalde baditu beste ezaugarri batzuk, noski. Ez da pertsonaia laua, baizik eta, bueno, bera ere oso esaguratsua da, oso ezaugarri potentea ditu, bazterrekoa da, gizartean baztertua. Hori dela eta beste gauza bat esan nahi dut, pixkat aingeruri kontra egiteko kasu honetan. Euskal novela beltza oso transgresorea da, hain zuzen, euskal novela beltza delako lehenbiziko personai detektibe femenino eta gainera emakume lesbiana den emakume bat eduki duena. Eta hori, askoz lehenagotik beste Itxaro Gordaren Amaia Zeldoi. Askoz lehenagotik horrelakorik eta gaztelaniaz ikusi, urteak pasatu behar izan dira horrelakorik ikusi alizateko erderaz. Baina daratu ingelesez, turkos, polakos eta... Baina hori ez da Itxaroren kulpa, ez lezkalitearen kulpa. Euskeraz eta iparraldeko euskeraz gainera, hor nio minoritaria izateko, hau bendiz. Nik uste dut Itxarori, zera, umunen batez, Baionan edo ez dakit non, inberko geniokela alako... Omenaldia bat. Transgredore bakarrarentakiko bat. Eta hainbat ikuspegitatik gainera, ez? Amaia Zeldoi hori, ez? Bada, Jone komentatu duzuna, eta gizarte honetako beste hainbat ikuspegiri buruz ere bai, ez? Eta nik uste dut, guztiz dago, seguren batean Itxaro Gordari egin beharko zaio, alako... Bihar aukera daukazue Elizondo. Bai, han izango da. Zu ere batzoaz bihar, baztanera? Bai, bihar liburu aurkezpenak, goizean hitzaldiak izango dira, eta arratsaldean liburu aurkezpenak 4. Leheno aipatzen genuen, geroz eta idazle gehiago badirela euskaraz argitaratzen dutena, 4 liburu aurkezpen izango dira, eta tartean Itxaroren azkena bai. Ze hori da bestea, hemen Iruña beltza, baina baztanen hilbeltzean ere, novela beltzaren inguruko astea, justo, aste berean. Hori kasualitatea, nik ez dakit. Kasualitatea da. Batek apropos egin zuen, 1000 urtetan ez da zer egin, eta de repente Euskal Herri osoan. Oin da, 3 urte, kontxo. 2 lekutan, 2 Nafarroan, eta fetxa berberetan. Hau, zela lik, hau ez? Bai? Nik ez dakizela izan zen, edoket iderik ere, baina ikusi nuen esan honek, hau, baina jode, bat azte burrenetan eta beste urrengoan gutxienez, ez? Hoixe, Aizue, ze bilatzen du jendeak, irakurleak eleberri beltzetan? Galdetu irakurleei. Guber irakurlea gara, ez? Morboaren bilagoaz, denbora pasa baten bilagoaz, kritika hori, umore pixkatere bai. Nik uste harrapatzen duen historio bat nahi dugula denok. Ni behintzat irakurle moduan, novela beltz bat harrapatzen nahi dut hori. Irakurtzen hasi eta lehenengo lerrotik erote esango, lehenengo kapituluetik, lehenengo ataletik, harrapauta sentitzea. Eta aurrera jarraitzeko gogo aurkitzea. Eta eraparte beste gauza batzuk ez, baina minimoan niretzako hori zera. Irakurle moduan. Denbora pasa eta kontatzen duenak, kontatzen duen errealitate bati buruzko daturen bat, datu interesgarriren bat ematea. Zango nuke. Labur esan da. Zerbait deskubritzea, zerbait berria edo orain arte, igual liburu batek, igual horrexetako bakarri balio izan dezake, zera, zuri batean ohartarazteko zerbait inoiz erreparatu ez diozun zerbaiten gainean edo eta hortaz aparte jakinak. Geniarra izatea, halako bilbe hori ongi zehatu egotea eta historio bat, azken batez, historio gustagarri bat edo kontatzen. Gero, sinesgarria gertatzea, hori nik uste dut hori dela batzutan holako generoan zera komplikatuena edo hori izaten dela historio hori literarioki edo irakurle gisa sinesgarria izatea. Zuk sinestea. Niretzat ere entretenigarria izan behar da, eta gero Jonek aipatzen zuena harrapatu behar nago, hasieratik harrapatu behar, bestela
pixkanak eta utzi eta haste emanez, agian ja ez du jarraituko idazten. Eta gero, bestalde, badago errealitatearen gizarte gaien kontu hori, zer berria edo adibidez hain burua datorkit, bazan hor idazle frantziar Jean-Claude Ditzo, horren Marseillako trilogia, nik orain dela urte batzuk irakurri nuen, eta orain gogoratzen dut esaten du, orain gertatzen ari diren gauza asko, agertzen ziren bere Europan emigrazioaren kontuarekin, eskuin muturreko alderdien gorakada, bere nobeletan agertzen dira, 85ean idatzi zituen da, eskartzekoa da, hori aukera hori izatea, da hori ematen dizu halako novela batek, hori eskartzen du nik. Agian irakurleok bilatzen dugu hori, hain zuzen ere ulertzea, zergatik gertatzen diren gauza batzuk, errealitatean tamalez ikusten ditugunak, ez? Eta, esate baterako aste honetan izan dugun hilketa lazgarri hemen, ez? Iruin herrian, eta komunikabideetan agertzen dira datu batzuk, batzuetan, bestetan baino gehiago, ez? Argazkiak, mota guztietako datuak, baino beti ematen du jendeak gero eta gehiago jakin nahi duela. Hor, beste debate bat izan daiteke hori, ez? Noraino eman, komunikabideen aldetik handiot, jendeak jakin nahi duen guztia, ez? Baina literaturan eskatzen da, eta idazleak eman egiten du. Orduan, pixkaten hor bilatzen dugu ere zergatik gertatzen diren gauza horiek ulertu nahi dugu? Nik uste dut, esaten den bezala, genero honen tradiziorik honenak hori duela ezaugarri garrantzizkoena. Ez hitzo bakarrik, Satzalen aipatu dut, zuk Satzaren Todo Modo irakurtzen balin baduzu, eta Todo Modo da 73. urteko novela bat. Eta horrek esplikatzen dizu, esate batera, oso argi uzten dizu nolakoa zen, orduan Italian zegoen ustelkeriaren historia, oso retrato gainera egiten zuen zuzenean, ezen edo gero egon izan dira hemen beste novela batzuk olako gaiak hartu dituztenak bertako errealitateari buruz, baina urteko diferentziakin. Eta ez beltzak, burura atorkit esate batera, Sánchez Hostizen Las Pirañas. Las Pirañas ongi zegoen, baina Las Pirañas kontatzen zuen ze gertatu zen, 15 urte lehenago, 10 urte lehenago, hori guztia pasata zenean. Satza honek egin zuen salaketa bat, hori gertatzen Italian korrupzioa ikaragarria zen garaian, orduan txen bertan atera zuen Todo Modo hori, beste liburu batzuk ere bai ez, baina bertan ipini zuen. Problemak eukizituen, jakina. Italiako historia, beste historia bada, baina azken finean esan nahi dudana da, horixe, tradiziorik onena, generoarenak hori dauka, eta nik bintzat, niri gustatzen zait, baita ere, osagarri hori, ez? Historia entretenigarri baten barruan, modu seguru asko, irakurtzeko gogoa pizten dizun moduan kontatu eta hori guztia, baina aldi berean ikuspegi bat ematea, momentu jakin baten eta herrialde batean gertatzen ari diren gauzei buruz, ez? Enekok esaten zuen bezala, hori da niri gustatzen zaidan, ez? Hori daiteke edo pertsonei buruz, zuk aipatu duzun hortan, egun hauetan burlatan gertatu dena. Novela beltzak badu, arrisku bat eta izatea, nolabait egunero egunkaritan ikusten dugunaren fotokopia. Edo, hau da, datu berririk ez ematea, gauza berririk ez ematea. Hau da, irakurri alizatea zerbait eta, hau da burlatan gertatu zena bezalakoa. Orduan, kasu horretan zerin behar luke, edo nik zer eginen nuke, gai hori hartuko bano. Hain zuzen ere, nik uste dut, oberena izan elitzateke, hain zuzen ere, egunkaritan agertzen ez den hori. Edo agertu behar ez duen hori. Edo agertu behar ez duen hori. Hain zuzen ere, liburura eramatea edo liburura eramaten zehatzea. Orduan fikzioan, edo fikzionatzen, benetan gertatuen zerbait fikzionatzen ari zara. Hau da, nire momentu honetan nik nire buruari egiten diodan galdera, eta nik uste jenda unitzeko nire buruari egin dion galdera egun hauetan, segurazki izan da, nola bikote ustez normal batean
nola gerta daitekeen hori. Nola momentu batean, halako eztabaida, ez dakit, donork bere bikotekidearekin edo izan dezaken eztabaida baten ondorioz, nola lega zaitezken, zera, zure bikotekidea, printzipio zuk maite duzun pertsona hori akabatzera. Orduan, zein da mekanismo hori, ze karajo gertatzen den norbaiten barrenean, ustez pertsona normal, segurazki bere herritar gisa, bere egitekoak beteko dituena, zakurra ateratzen duenean, plastikozko poltsa bat eramaten duena, harenkaka biltzeko basura edo zaborrak behar den tenorean ateratzen dituna, eta uzokoak ez gogaitzen musikarekin saiatzen dena, bapatean pertsona horrek, berarekin bizi dena akabatzen du, ze karajo gertatzen den buru hortan. Eta ere, kasu honetan berbada erakustea, berbada pertsona normal horiek, edo pertsona normal hori gu izan gintezkela. Edo ez dagoela hain urruti gurengandik. Ez dela tipo bat, ez dakit, erabat zereberatua, erotua, edo haurtzaro malerus bat izan zuena eta bortxatu zutena. Ez? Tipo bat, erabat normala. Nik uste dute novela beltzaren egitekoa, kasu horretan hori izan lehen itzatekela. Periodikotan agertzen ez den, eta agertu, ederke errantu zen, agertu behar ez den hortaz mintzatzea. Horre badira, horrelako liburuak egin izan dituztenak, Jim Thompson, esate batera, Patricia Highsmith, horregatik, generoaren tradiziorik onenak horrelako gauzak biltzen ditu edo. Zuek ere noski parte hartu, nahi duzuena galdetu, komentatu, hemen etxeko giroan gaudenez aprobetxatuko dugu, nahi duzuena esateko edo galdetzeko hemen dauden egilei. Nola ikusten duzue generoaren etorkizuna edo orainaldia etorkizuna? Orainaldia lehen aipatu dugu, burbuila famatu hori, ez da? Nik uste nahiko gezurrezkoa dela burbuila hori, nahiko artifiziala eta badirudi hemen, medioak entzun eta hainbeste jardun aldita hori, saltzen dela roskillak bezala novela beltza eta milak, edozein idazten dagoena novela beltz bat, sartzen da ez dakizen bat, eta hori gezurrezkoa da. Asko dagoena da, holako novela beltzaen inguruko jaialdi, jardunaldi edo nahi duzu moduan deitu, baina ez da erreala. Nik jakin hori ditu hemen librera dauzkagu. Jakin nahi nuko hain esageratua den, novela beltza hain beste saltzen den, edo jenteak orokorrean uste duen beste, edo ez da. Ez que, badaude liburuen da saiatu direnak novela beltzan espezializatzen. Novela beltza bakarri saltzen. Eta pikutara joan dira, edo jaten ari dira, edo hemendik gutxira joango dira. Etorkizun beltza. Etorkizuna oso beltza da. Hemendik gutxira, etorkizunean 10 urte barru, nik ez eta 15 edo 5 edo 20 urte barru, geratuko ira, gau normaltasunera itzuliko da, eta saiatu diren eta desilusionatu diren asko utzi egingo diote, amore emango dute, eta beste batzuk geratuko dira hor. Txapa emoten horrendik, ez? Nik espero dut hori gotea horrendik, ez dakit. Baina nik holan ikusten dut, etorkizuna oso beltza. Nik kontra egiteatik, nik aldiz oso argi, oso ona ikusten dut, etorkizuna oso ongi ikusten dut. Atzo egon nintzen berroetan Patxi Kuperurenari entzuten, elkartu ginen hemen gaudenuk baino gehiago. Berroetan, Bai, atzo. Gaina horrek zer ikusia du lehen esan duzunak, aldi berean egiten dira bastangoa eta hemengoa. Bai, zergatik izan den, bastandarrek hemen eman zutenean bere astearen aurkezpena egin zutenean, bere narrazioak eman zituzten galdetu zitelako, ez? Baina nik oso garbi ikusten duena da, bi publiko guztiz diferentea direla. Egon daitezke batzuk
gu bezalako batzuk bietara egon litezkenak, baina bada jende batan egon dana, sekula etorriko ez dena Dolor Redondoren hitzaldi bat ematera, hori entzutera, eta hori entzutera joango dana, nekez joango da Baztanera Patxiku Perorenari entzutera. Beraz, eta nik oso, dena den oso optimista ikusten dut horregatik, hain zuzen, ni hasieratik, abiapuntutik, hasi nintzenean liburuki idazten, banekien, etorkizuna oso beltza izango zela, eta nuen ezer espero, eta hori ikusten dut, etorkizuna, gutxi gora bera, beti bezain beltza, beraz, oso. Hala da. Euskal literaturan iruditzen zen generoaren ikuspegitik, pixkanaka normalizazio bidean joango dela, orain arte gertatzen dena zena egia da ez zela oso normala, erabat baztertua egon da, ez? Urte askoan. Idazle bakan batzu zeuden, genero beltzan idazten zutenak euskaraz, eta badirudi ja normaltze bidean doala, iruditzen zait, etorkizunera bidean, gazte jende berria agertuko dela. Gero, hala ere, ados nago, Jonek esan duenarekin, gero, ea horrek ze garapen izango duen, ez? Jendeak, hasten denak, jarraituko ote duen, ala ez, hori beste kontua da. Eta zenbat jenderentzat, zenbat idazle berrientzako tartea dagoen, da azkenean, euskal literatura, lehen aipatu duguna, ez gara asko, eta, zenbat aukera zabaltzen doan einan, alde horretatik, bai Pamplona Negra izan, bai Baztango hilbeltza izan, niri iruditzen zait, aukerak zenbat eta gehiago, ordun eta hobe. Guretza fenomeno, zenbat eta gehiago egon. Bai, bata ez dira elkarren, batak ez du bestea kentzen iruditzen zait, eta nik biak iruditzen zaizkit aukera egokiak, ez? Nik ez dakit generoarekin zer gertatuko den etorkizunean. Igarle gisa ez baitut sobera balio, baina zera, garbi dago materiala ez dela faltako. Genero beltza elikatzen duena giza gaiztakeria baldin bada, hori egunero ikusten dugu, hori materiala ez dela faltako. Orduan, seguraski, 100 urteren buruan ere, modu batean edo bertze batean, genero beltza egonen da. Literaturarik baldin bada, genero beltza egonen da. Eta bertzenaz, zinean edo antzeko batean. Eta euskal literaturari dagokionez, nik uste dut, aspaldi honetan, hori, ikerrandukana ez, aspaldi honetan, espero ezkenuena gertatzen ari dela, eta seinale ona dela. Nik beti pentsatu izan dut, dena ona dela, zera, azken batez, literaturan eta euskal literaturan bereziki, zera, irakurle berriak harrapatzeko baldin bada, idazle berriak sortzeko baldin bada, eta badirudi ala gertatzen ari dela. Zera, hain zuzen ere, momentu honetan, gehien saltzen duten edo gehien erakurtzen diren idazletariko batzuk, hain zuzen ere, genero beltzean ari direnak direlakoz. Gero, ikusten dut, euskal literaturan ere, normaltze bidean, oraindik utxuneak ere beti ari gara ez. Beti euskal literaturaz aritzen garenean, beti utxunez ari izaten gara. Eta, utxuneak ere baditula, Amaia Azpeldoia aipatu da eta Itxaro Borda aipatu da. Oraindik, kuriosoa, zera, aspaldi honetan euskal literatura beltza egiten ari zareten, edo egiten hasi zareten, edo atera zareten idazle berri gehienok gizonezkoak zarete. Euskal literaturan ere, azken urteetan izan den aldaketarik handiena izan da, nik uste dut, emakumearen sarrera, baina urtero ateratzen dira, 4-5 idazle berriak, ez? Eta, baina genero beltza, ez dakit, hemen badaude emakume franko, zera, genero beltzarekin edo, momentuz, Itxaro Borda dago jaia bakarrek.
bueno, orain aurten atera bertze bat, ez? Baina ez da, bueno, eta momentu honetan adibidez, Europa mailan gehien sartzen, edo gehien publizitatzen dena, dira, hori, nola da, las damas del... Bai, baina igual komeni zaielako argitaretzei ere eta zer saldu, baina idazle gehienak gizonezkoa dira, kanpoan ere, baina gehienak. Eta irakurle gehienak emakumezkoa dira, hori da beti kontraesan bat, ez da? Hemen esaten ari gara, asko saldu, gutxi saldu, eta nik aprobetxatu hemen, liburu saltzaileak eta idazleak eta ditudala inguruan, galdetu nahi nizuen, zenbat da asko saltzea, zenbat liburu, ezakit, zuk gehien saldu duzun liburu horretatik zenbat ale saldu duzu? Nik gehien saldu dena da, liburu igual txarrenetako bat, Atrebentzia espada. Atrebentzia bada, horregatik bada, aprobetxatu. Ez, atrebentzia. Ostegunak eti saldu 55.000 ale, dolako zer. Nik... Eta eleberri beltzea? Baina... Eta eleberri beltzea da, hau da, ture? Turerenak, gehien lehenengoa. Niretzako turerenak 5 idatzi ditu ja. Lehenengoa da txarrena segurenik eta gehien saldu da. Saldu dira... Hori oso seinale hona da. 6.000 ale dolako zer saldu dira guztira. Jakiteko pixkaten, hemen Euskal Herrian zenbakitan mugitzen garen. Nik nire nobeletatik saltzen du normalen 100 eta 100.000 ale artean. Ez dakit horrekin diratuko dizula. Pues ez. Baina beti kada guaita. Ta, zuek, dakit. Nahiago. Beti gertu dago, goitik baino. Jonen gixara. Salmenta kontuetan dena den oso arriskutsua da, nik uste dut. Ni goratzen naiz behin egin nuen artikulu bat, goratzen naiz Durangoko azoka eta gero Atzagaren liburua salata. Esan zuten, ez dakit, editorialak esan zuen, saldu ditugu 5.000 liburu, alako zeo zer. Eta nik esan nuen, egin nuen artikulu batean egin nuen, vamos a ver. Zu jartzen balin bauzu zinta garratzaile bat. Metro karratu bakoitzean dago erosle bat. Doana, ez dakit, 20 metro segunduko. Sinatu zituela, ez da zuten. Eta jartzen duzu, saltzeko tokian, jartzen duzu automata bat, ari dena, kli, kla, liburuk ematen. Kobratzen eta egiten dituzu kalkuluak, 8 ordu 4 egunetan, eta ez da posible, 5.000 liburu saltzen, ez da posible. Ez gezurra asko esaten dira mundu horretu. Ez da hori bakarrik. 5.000 ale segurazki ez zutela argitaratu. Seguro, claro. Zadak izuz zifretan manejatzen nahi guztia. Eta 5.000 ale da barroiade bat. Erdaldunen gantik ikasi dugu hori. Eta ez bakarrik Euskal Herrian, 500.000 ale saldu eta gezurrak izaten dira. Eta lehen Euskaldun olotza gehiago, baina oin gu bere hasi gara olako gezurretan. Irakurle potentzialak euskeraz? Eske hori da gure hutsa, beti. Euskal hutsa, euskale... Gutxi, hori da. Euskalduna ez gara munduan. Alfabetizatuak eta literatura saleak eta irakurle potentzialak eta oso gutxi. Nik zenbaki bat ikusi nuen, Txema Arinasek egindako artikulu batean, berak aipatzen zuen, irakurle posibleak euskeraz, gaur egun gutxi gora bera, Euskal Herrian 40.000 inguru. Oso baikorra. Irakurletzat hartzen baldin bada. Hau da, ez irakurle baituak, baizik eta irakurletzat hartzen baldin bada, ona, etorri, zera apaletan begiratu eta liburu bat hautatzen duena eta pagatu iten duena, eta gero gainera ez bakarrik, etorri, begiratu, pagatu, etxera eraman, baizik eta irakurri iten duena, ez dakit 40.000 baldin badaude, bueno, ez dakit 40.000 era bueno, esaten zuen 20.000? Atzo ez ditziara emetzen. 20.000, 40.000 artean esaten zuen. Jone bezala, ez? Euskal literaturan kentzen baduzu irakarkuntza, zirkuitoa eta hori, ez gara ezer. 1000 kale saltzen den edozin liburu da, olako zirkuitoetan sartu dalako, bestela triste da, baina... Novela beltza hasi da sartzen zirkuito horietan, ez? Bai, eta hona da. Ezaki batzuk esaten dut, gaztetxoei emateko irakurtzeko igual ez da egokiena. Ez, bani asko postene, nire esaten diatena nire buruak batxillergoan irakurtzen direla, uste novela beltze jorratzen dituzten gaiak oso interesgarria direla,
Eta oso, bueno, positiboa gaurko nerabe gaztetxoentzat, eta ez beste liburu mota batzuk, ez? Aukera pilo bat, emoten die irakaslei gai jakin batzu lantzeko, nik uste dut hori hona dela. Gainera euskarazko ikasle gehienok eta irakasle frankok ere, zera, konbentzituta daude euskaraz plastakeriak behizik ez ditugula zera idazten. Orduan, gauza hundia da, zera, nerabe horiek edo ikustea, denak ez dira plastakeriak, bertzela gauzak ere. Nerabeek irakurtute irakasleek agintzen dietena. Horiek ez dira sartzen 50.000 irakurle potentzial horien artean. Horiek dira irakurle baituak, ez? Dena den, nik uste nahiko fenomeno orokorra dela, seguru asko, hemen hori, liburu saltzailea daudenez, seguru asko esan halko dute baita ere, ez dela bakarrik hori gertatzen euskal irakurleekin, baizik eta orokorrean erdal irakurleekin ere. Euskararek eduki duen arazoa nolabait esateagatik izan da, lortu duela bere estandarizazioa eta bere edukazioan sartzea hori guztia, zoritxarrez, irakurtzea horren boladan dagoen jarduera ez denean, ez? Zene dute, jendeak orokorren gero eta gutxeo irakurtzen du. Ematen du, ez? Betorkizuna ondo ikusten duzula, Inazu. Esan dut. Ni sartu nintzenean, ez ja nola beltza edo ez beltza. Euskal literaturan sartu nintzenean, gauzak oso beltz zeuden, eta nuen ezer espero, eta orain berdin segitzen dut. Beraz, oso ongi. Fenomeno. Karreraztu, Eta gelditu gaitezela gauden gogua. Ez da destezioa izan. Pero baitan da. Bueno, ezak zein ordutan bizi garen? Zeira, kontxe. Zuek, noski, hartu hitza nahi duzuenean, norbaitek nahi du zerbait aipatu edo esan, edo galdetu, edo... Erderazko solazaldea balitz, esku pilo bat, horretan bere desberdina gara euskaldun. Ni bai galdera bat. Baita. Ni beti hendik pentsatu dut novela beltz bat itea, egile batetzako, beste novela arrunt bat baino zailago suertatzen dena. Zorien behar duzu trama, sozial trama edo personaien trama bestea bezala. Eta gainera esmatu behar duzu trama edo poliziala edo beltza. Osa niretzat lan bikoitza da. Novela beltzon bat egitea. Edo txarra bat egitea. Baina lana bikoiztu egiten da. Niretzat. Bi trama bezala egin behar duzu. Bi trama literarioa eta gero trama beltza. Informazioaren dosifikazioa... Eta personalien zerak, eta inguruko gauza guztiak, eta gainera, asmatu behar duzu, eta ikertu behar duzu trama beltza edo poliziala edo... Hori nola egiten duzu eskema handi bat, egin eta... Bakoitza bere estilo dauka. Batzuk ez kaleta barik ez dira azten idazten eta beste batzuk. Hasi eta bersara ataratzen da, eta denetari dago hemen. Hau esan baldin badut hemen, esan da gelditu da. Nire kasuan askotan, novela guztietan ez du berdin joketu, batzuetan eserati izan dut argi ideia edo trama nagusia zein izango zen, eta horren inguruan gero geruza gehiago eta gehiago egiten joan naiz, ez? Aserako ze horretatik, eta beste batzuetan, telebistako edo egunkariko berri batetik abiatuta edo horrek ideia eman da, hortik sortu da, ez? Historia. Orduan, pixka da, novelaren arabera da, ez? Eta bat nator zurekin, esaten duzu, novela beltz on bat idaztea ez da erresa. Ez da erresa, gauza mordoa izan behar duzu kontuan, ez? Batetik trama ongi egokitutako trama sinesgarri bat, pertsonaia sinesgarriekin alde batetik, eta bestetik inguru hori, eta gero niretzat oso garrantzitsua dena kontakizun zuzen eta tentsioari eutxiko dion zea bat, badaude 200 horriko novela beltzak, oso ongi iruditzen zain niri, beti ere, idazlea gai baldin bada, 500 horietan tentsioari eusteko, ez? Ea nordenen gai, horretarako, ni ez behintzat. Alde horretatik,
iruditzen zait, lan, gauza asko izan behar dituzula kontuan. Eta ez da errisa. Eta gero personaia ere. Niri ez dakit oso, ez dakit, Zeneot, novela hon bat idaztea da zaila. Ez. Novela hon bat idaztea da zaila. Gero ja... Hori da. Ez beltza delako, novela hon bat idaztea da zaila. Ez da duplikatzen lana. Baina, zuk hartzen baduzu esate batera krimenik ez duen, baina eman dezagun, orain dela gutxi irakurri dudalako, zerikusia du generoarekin. Paduraren liburu guztiak ez dira novela beltzakoak. Beltza ez den bat, la novela de mi vida. La novela de mi vida oinarritzen da liburu manuskrito baten bilatzean. Personai bat ari da bilatzen manuskrito hori. Eta horren inguruan daude personaiak, daude harremanak, daude historia guztiak. Kendu liburu edo manuskrito eta jarri lenguzu desagertua edo hildako bat jartzen duzu, esan edut, eta berez ez da beltza. Ez dakit ongi esplikatzen duen esan eduna. Novela horretan ere naiz eta beltza ez izan, berdin dauka trama zehatu beharra, ritmo jarri beharra, intriga eman beharra, personaiak egituratu beharra, eta horregatik ez duela oso, badira bestelako novela batzuk igual gehiago direnak norberaren intimidadetik edo norberaren barne jarioa eta esplikatzea, ez dakit, norberarentzat mundua zer den edo dena delakoa, eta behar bada horiek bestelako zaitasunak dituzte baliteke, baina ez dut oso horregatik ez nago kontra, ez dut oso garbi ikusten. Nik ez dut bat ere garbi ikusten, ez dira komplikatuagoa edo ez gainera nik uste, betzen nire kasuan novela gehienak sortzen dira, hain zuzen ere, bi elementu nolabait ere elkarrekin topatzen direnean. Hau da, ez dira sortzen elementu bakarretik, ez dira sortzen egunkari batean agertzen den zerbaitetik, edo ez bakarrik zera horretatik, ez? Beti behar du bigarren elementu bat, eta orduan hori, eta nik uste dut, segurazki novela gehienetan, gutxienez ere bi gauza behar direna, novela batek aurrera egiten, edo aurrera egin dezan, edo aurrera egiten ez dadin. Orduan, nik uste dut, novela beltz batek, momentu honetan Euskal Herrian, hemen, duen arazorik edo izan dezaken arazorik importanteena, hain zuzen ez, sinesgarritasunarena dela. Hau da, eta zergatik, hori maiz aipatu izan da, denok elkar ezagutzen dugulakoz, eta gure realitatearen ezagutza handia dugulakoz. Ni horretzen ez, duela lau edo bortzurte, iez jintzen erekin, Bartzelonan. Zera, novela, hori Bartzelona negran. Zera, nola, aipatu, nola, urte hortan, hain zuzen ere, bazegoen Bartzelona negran idazle britaniar bat, ez dakit zehazki nongoa, jartzen zituna bere novela guztiak, halako saga bat, bazuen halako pertsonai protagonista bat, non kokatzen zituen? Hebridetan. Hau da, Eskoziako iparraldean dagoen artxipielago batean, hain zuzen ere, gaelikoz eta mintzatzen, Eskozia osoan nagusi den toki bakarra. Eta sekulako arrakasta mundu anglosaxoian. Sekulakoa edo itxurazkoa arrakasta. Eta niri burura etorri zitzaidan, hori ikusi nuelaik, burura etorri zitzaidan beziko gauza izan zen. Mundu anglosaxoian, Nueva Yorken, edo Londresen, edo Dublinen, edo Canberran bizi den horrek irakortzen ditu Hebridetan kokatutako istorio batzuk eta sinetsi egiten ditu. Zergatik, hain zuzen ere, Hebridak ezagutzen ez ditulako. Baina, gustatuko litzaiake jakitea zer pentsatzen duen Eskaiako uhartean bizi den horrek, hain zuzen ere, novela hori irakurtzen duenean. Eta oso litekena da hori irakurtzea eta Eskaian bizi duen horrek erratea. Hau, hemen? Hori ezinezkoa da, nik ezagutzen dut hau. Hori ezinezkoa da hori gertatzea.
nire adibidez nire gertatu zen, nik irakurri nuen novela Redondoren lehenbiziko liburua. Eta nik irakurri nuen lehenbiziko liburua eta pentsatuen, hori bastanen? Baito. Orduan, sinesgarritasuna, ezagutzen baldin baduzu ingurua, guri kontatzen digute Los Angelesko historio bat eta sinesten dugu bertzerik gabe. Baina kontatzen baldin badigute, Barainainen kokatuta dagoen trama beltz bat, alegin handia egin behar duzu eta lan handia egin behar duzu irakurleak, hau da, Barainainen bizi den horrek, edo Barainain ederki ezagutzen duen horrek, hori sinesteko. Nik uste dut hori dena den, niri alde batetik sinesgarritasunarena iruditzen zit oso gai komplexua eta gainera alderdi diferente dituna, eta ez gara hasiko horretan, baina erantzungo dizut galdera batzukin. Zer gertatu zen Euskal Telebistan lehenbiziko aldiz beltz batek euskeraz egin zuenean, edo Far Westeko indio batek euskeraz egin zuenean. Ez da, bera, Horti doaz kontuak. Lehenbiziko aldiz gauza batzuk ikusten dituzunean, gero azkenean ohitu egiten zara eta sinetxe egiten duzu. Sinestearen kontua askotan, batzutan mintzat, izaten da errepikapenaren gauza bat ere bai. Hori alde batetik. Gero beste alde batetik, danok ikasi dugu, hain zuzen ezagutzen dugulako bizi garen errealidadea, ezagutu dugu fikzioak errealidadea gainditzen duelako historia hori, errealidadeak fikzioa gainditzen duelako hori egia dela. Orduan azkenean, gero eta aukera gehiago dauzkazu gauzak sinesteko. Beste modu batera esan da. Zerberaren agertatu baino lehen, inok idatzi izan balu novela batean, PPko, parlamentuko zera bat, badoala arrezira, hartzera sobre bat zirrikitu batetik, guardia zibilek grapatzen dutena. Orduko hortan, hori gertatu egintzen handik zeia. Eta horrek bera jartzen zaitu beste disposizio batean, nik uste dut. Orduan, horregatik ez dut gauzak komplejua dela. Lekuetan baina hori personaietan ikusten dut. Pertsonaietan. Porque lekuak, bakondo existitzen da edo ez, baina bakondo da. Eta, jazta. Eta literatura da, gertatu edo ez gertatu, baina gertatu daiteken zerbait inguruz hitz egitea, ongi kontatzen. Baina, idazleak hori posible egin behar du. Makondo existitzen da García Márquez. García Márquez daolakoz, eta García Márquez maisu bat delakoz. Eta orduan, García Márquezi dena sinesten diogu. Zergatik, badakielakoz bere liburuak eraikitzen irakurleak sinesteko moduan. Eta hori da, nik uste dut, eta nik uste dut ere euskal idazleok ere egin dezakegula, baina komplikatua da. Eta, ez dakit, gai baldin bagara, gautza baldin bagara hori egiteko, eta nik uste dut gauza garela, baina ez da beti gertatzen. Nik horregatik esan dut oso gai komplikatua dela, eta alderdi diferente batzu dituela, zukoin esan duzu gauza bat. García Márquezek esan duelako, efectivamente, eta García Márquezek esan dezagun, idazle handi batek egiten baldin badu, ez dakiz zer, berdin zait, askoz ere, aldez aurretik askoz ere aukera gutxea handiagoak ditu sinesgarri izateko, autoridadea duen idazlea ez denak egiten baldin badu, baino. Orduan horregatik esaten dut, alderdi asko, esate batera alderdi bat daukana sinesgarritasunarena da autoridadearena. Neurri baten. Eta horregatik aldi berean batzutan, Euskal Herriko kritikoak, ez ditugu aipatu, nahi, denetari dago, ez gara sartuko, baina batzuk egiten duten zerarik handiena zein da. Ez da sinesgarria, kritika moduan. Askotan hori esaten duenak, esan nahi du, ez zait gustatzen egin duzu novela, eta iruditzen zait zu etzarela nor holako novela bat egiteko. Hori ala. Asko esatea da. Asko esatea da, baina badakit, esan egiten dut. Iruditzen zait, horregatik badaukalako alderdi hori autoridadearena esan dudana. Dena dela García Márquez aipatu dudanean, ez García Márquezen izenagatik, baizik eta García Márquezen trebetasun
literarioagatik. Bai, jakina. Baina, bueno, ja, behin toki horretara iritsi den idazleak horrek dauka, horrek kontatu dezake edo zer. Ez dauka inolako problemarik. Problemak eukiko ditugu, bueno, neuk esate batera. Zuek ez dakit, neuk bai, horren goian ez gauden idazleak. Barkatuko nauzue, gain justo gai honekin ari naiz horrekin gainera, eta Paduraren novela hortan lehen aipatu dan hortan, protagonista da Kubatik alde egin duen Madrilera joan den idazle bat. Joan da, problemak euki ditulako Fidel Castrorekin. Zu gero aztertzen duzu, nik aztertu egin dut, zenbat, Lareun horriko novela bat, zenbat espazio dedikatzen dion bere alde egin behar horri, ez dira 3 orri izango. Ez 3 orri segidan, baizik eta tak. Ez da bainolako problemarik sinisteko gizon horrek alde egin behar izan duela Kubatik. Zergatik, aldez aurretik irakurle guztiok uste dugulako Kuban. Ez dagoenez askatasunik, normala dela, askatasuna maite duen norbaitek alde egin behar izatea handik. Eta ez du beste justifikaziorik behar. Taldi berean, detaile polit bat, eta egia da, irakurtze oso, eta esetu. Gainera, unibertsiako irakaslea zen da bota egin zuten. Gero, saiatu ziren pizkat berbideratzen. Dorun eraman zuten aldizkari batera. Aldizkari hortan egiten alzaizkion txakurkeririk handienak. Hainbeste eta hau erdera esango duzu, bestela usteko duzue, gaizki itzultzen ari naizela, hainbeste le hacían, la mayor humillación de todas era que le hacían estar 8 horas en el trabajo, aunque hubiese acabado de trabajar mucho antes. Hori izatzen du esate batera. Sinesgarria, Estresatzera, estresa. Baina hori ez da guretzat. Karibeko estresa. Hori guretzat normala da. Joan eiz pizka bat, barkatu. Igor gehiagir luzatzera gara. Bai, alde egiteko duaia iritsi zaigu, ezakin norbait egin nahi du. Lokartzen ari jendea. Norbait gelditzen da, esna, indikat, bai. Definituko zen genero bentza bezala, edo ez. Horreako investigazio bat, azken finan, edo Agatha Christie eta Simenon ez dugu kokatzen genero bentzan. Baina gaur egun Euskal Herrian ere badaude zenbait egile aipatu ez dituzunak egiten dituzera nobeda poliziaka edo horretan. Genero bentza fenomeno koiuntura den edo gehiago imitatzen nahi dela estatu batuetatik zu horri aipatzen zenuen zure saiakeran. Kontesto baten barruan eta korrupzio burbuila batean dela. Oda arabar honena, ez? Gaztizko neska. Etxean doka libura, baina honitik ez dut irakurri. Bueno, bukatzeko nik joko txiki bat proposatu nahi nizuen. Hemen zaudeten, jonek aurpegi arraro jatzen dit. Lehen hauei komentatu diet, hasi baino lehenago, ez dizut komentatu. Baina, hola, bukatzeko, besterik gabe. Aktualitatetik elementu batzuk hartuta, hemen inguruan duen aktualitatetik eozein elementu hartuta, ze eleberri hasiera inen zenukete orain bukatzeko. Liburu bateko lehenbiziko lerroak adibidez, edo historio bateko hasiera egitea proposatzen dizuet. Hau modalitate berria da, hau da literatura bertsolaritza. Animatzen zarete edo? Zerako bertsolari zena behar da, eta bapatean zerbait animatzeko baitasun. Batzuk diesela gara eta gozatzen zaigu martxan ipintzea makinaria, ez? Venga, Jon. Ez, ni azkena enteratu nahi Edo, zuetako norbait animatzen bada, a ber, takit non kokatuko. Edozein kasutari izan beharko litzateke gero
kartzelara eramaten altzaituen zerbait ez izatea, ez? Hor, gaurko notizia da, nola, ze taldeetako kantaria eraman? Defcon 2eko kantariari urtebeteko kartzela jarri diote, biktimak iraintzeagatik, ez? Orduan, izan beharko litzateke, ze nolako hasiera nahi duzu? Iraingarria edo iraingarria ez dela? Nik guztiak onartzen ditut. Eta kartzelarena nola ingo dugu? Zuek bazarete, inortxe Orduan. Esperatiba nahi iteko edo ez berdin da, esan dut, Vale. Ez garantziak entzeko, Eneko? Aktualitateko berrietan oinarrituta, orain datorkita adibidez. Herritar bat, lanetik neka egin da, etxera itzuli da, gauean, afaldu du, telebista jarri du, eta Trump ikusi du, bere zea horrekin, eta bere kargu, Estatu Batuetako presidente karguaz jabetzen, hitzaldia egiten, eta halako batean, pum, hementxe tiro bat jaso du eta ziplo erori da... Baina zein, Trump edo? Trump. Ziplo erori da holtzan, ez? Eta orduan telebista itzali du, eta... Eskontatu amaiera. Eta orain zuen jarraitu. Baina hori, liburuen estapena da edo ametsa? Ametsa edo naia. Hori asera. Igual hori gertatzen da. Gertatzen nahi dago entxe bertan, ez? Seietan. Gaur da, ez? Bai, seietan hasteko atzen orain. Diputatua ahozpez zegoen. Eta zeratik portxigotik, atzeko portxigotik, ateratzen zitzaion Reyes Ilintxetaren zutabe periodistiko bat. Diputatua zen. Diputatua zen. Bueno, aktualitateak eta ez da igual, eno gehiagi motibatzen, baina hori ikustu eta azken kafesnea edateko eta zurea eta, amaitu du, gartze duzu kafesnea ez desa edaten eta pum, atzamar bat ateratzen zaizu hor. Atzamar horre dauka erastun bat ez daki zelakoa eta, eta norbaitek ikertuko du, jonek edo eneko, ze gertatu da, edo. Ez dakit, Reyes Ilintxetak novela bat idatzi eta gero eta 11 hizkuntzatan publikatua izan eta gero, iristen da etxera eta ikusten du bere gelako gauza guztiak hankaz gora daudela eta ikusten du ordenadoreko artxiboak ere begiratu bizkiotela, kendu bizkiotela. Eta ez da konturatzen bere gela normalean horrela egoten. Hori da. Eta ez neguziak begiratzen dizkiola. Copyrighta zurea. Bueno, eskerrik asko, Aineru Epaltza, Eneko Aizpurua, Jon Alonso, Jon Arretxe, eskerrik asko zuei guztioi. Zue itortzea gaitik, eskerrik asko. Idazle fabuloso hauen lanetako batzuk, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta ongi segi eta segi irakurtzen. Mila esker. Eta hoxe izan dugu dena gaurkoz, mila esker Maria eta arratsalde ona izan. Baita zuk ere, Larraitz, eta bihar arte. Eskerrik asko zuei ere zuen arretagatik eta bihar ere bueltan egongo gara Xaloa Telebistan. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu.
La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri Donesteben.